duten Euskal Herria Bilduk hazkunde adierazgarria izan du instituzio guztietan eta EAJak berriz bera egin du nabarmen eta hegemoniko izatari utzi dio. EAJaren beherakada azpimarragarria izan da Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan botoetan eta eserlekuetan. Euskal Herria Bildu lehen indarra izan da Gasteizko udalean eserlekuetan ia berdinduta dago EAJarekin Donostian bakarrera gelditu delarik eta bigarren indarra da Iruñean UPNren atzetik 8 zinegotzirekin eta Joseba Sionek agintemakia eskura dezake indar aurrerakoien babesa lortzen badu. Gipuzkoako batzar nagusietan ere nagusitasun handiz irabazi du eta 5 eserleku atera dizkio EAJari eta Bilbon bigarren indarra da 4 eserlekutik 6ra igarota. Nafarroan ere Euskal Herria Bilduk eserleku bat irabazi du eta giltza izango da gobernu aurrerakoia erdiesteko. Udal eta foru hauteskundeak igarota laster Espainiako gortetarako bozak izango dituzte Euskal Herriko biztanleek. Azarorako edo abendurako espero ziren hauek, baina gaur Pedro Sánchezek iragarri duenez ekainaren 23an izango dira. Eusko Legebiltzarreko legealdia ere datorren urtean da amaitzekoa eta beraz atzokoak hauteskunde ziklo berri bat zabaldu du. Araban, Bizkaian, Gipuzkoan eta Nafarroan ezin da estrapolazio zuzenik egin boto duala dela eta herritarrek alderdi bati edo bestari ematea botoa aukeratu beharreko instituzioaren arabera, baina udal eta foru hauteskundeetako emaitzek pista bat ematen dute Eusko Legebiltzarreko hauteskundei begira izan litezkeen joerez datu horiek eskuan EAJak 26 legebiltzarki izango dituzke eta Euskal Herria Bilduk 24. Eguerdion guztioi, 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea, gaurkoan atzo igarotako hauteskunde eguna izpide. Aipatu legez EAJak bera egin du nabarmen eta Euskal Herria Bilduk hauteskunde handia izan du. Horren adibide da Euskal Herria Bildu nagusitu dela Gasteizen esaterako. Koalizio abertzalea lehen indarra da Gasteizen 7 zinegotzirekin, bigarren indarra da PSE 6 zinegotzirekin. EAJak zinegotzi bat galduko du eta laugarren indarra da PPren atzetik. Araban ordea gehiengo osoa galdu dute jeltzaleek eta sozialistek. Araba hobetu dugu. Hori da Eusko Alderdi Jeltzalearen kudeaketa. Hori da EAJ eredua. Bestetik Gipuzkoako batzar nagusietarako zenbaketa amaituta Euskal Herria Bildu da lehen indarra 22 eserlekurekin gorakada oso handia eduki ondoren EAJak 17 dauzka, PSek 7, PPk 3 eta Elkarrekin Podemos 2, Maddalen Iriartek Euskal Herria Bilduko ahaldungai nagusiak esan du. Gipuzkoak erabaki duela gobernu aurrerakoi bat edukitzea eta Iriarte berak lideratuko duela gobernua eratzeko. Iriarte prest dago beraz negoziazioetan hasteko. Gipuzkoak erabaki du gobernu aurrerakoi bat izatea. Euskal Herria Bilduren lidergoa izango duen gobernu aurrerakoi bat izatea eta nik neuk burutuko dudan gobernu bat izatea. Ez naiz nekatuko zorionak esaten eta eskerrik asko esaten. Emaitzak oso ona, gorakada nabarmen izan da, eta ni uste Donostiak esan dula behar diala beste modua politika iteko eta Donostia beste norabidean jarri beharra dagoela. Gizarteak hitzein du, eta azkenean herriak bozka ematen dunen, eta garbi dago, bozka eman dutenak ez dirala guk nahi genituen proportzioan izan.
Eta Gipuzkoatik Bizkaira boto guztiak zenbatuta, EAJak 12 zinegotzi izango ditu Bilbon, Euskal Herria Bilduk 6, PSek 5, PPek 4 eta Elkarrekin Podemosek 2. Juan Mari Aburtok alde handiz irabazi du eta PSrekin gobernatzeko gai litzateke biek akordioa berretsiz gero. Edonola ere, EAJak bera egin du Bilbon eta Bizkaiko batzar nagusietan adi. Hauteskunde municipala baino gehiago gertatu da Hego Euskal Herrian. Gaur, ziklo aldaketa baten lehen urratsa eman da Hego Euskal Herrian. Ezker independentista Euskal Herri osoa kontuan hartuta lehen indar politikoa da. Euskal Herri osoan kontuan hartuta. Ez da inbeste, beste alderdi batzuek gora egin izana, baizik eta Eusko Alderdi Jeltzaleak behera egin duela. Eta aintzat hartu dugu. Alderdi sozialistak erakutsi du beste behin ere herrialde plural bat garela, anitza garela, denona garela. Aldiz, ezinezkoa zirudiren Iruñean UPNeri agintea kentzeko lehiatzean, eskuin Espainia zaleari parez pare begiratze hutsa ere, sinesgaitza zen orain dela 4, 8, 12 edo 16 urteko hauteskundetan, bozak aitxe irabaztea ohitura bihurtua zuen UPNek, gainerako indarrak txiki utzita 2015ean ere Joseba Siron alkatetzara iritsi eta UPN oposiziora bidali zuenean, Euskal Herria Bilduk 5 zinegotzi lortu zituen, UPNek berriz 10 ordezkari eta bigarren indarraren botoak halako 2. Aurten inoiz baino gertuago izan du Euskal Herria Bilduk UPNeri aurrea hartzean, lehia oso estua izan baita 2 indarren artean, erregionalistek irabazi dituzte bozak eta heldu den lege aldian 9 zinegotzi izango dituzte. Euskal Herria Bilduk aldiz 8 ordezkari lortu ditu Iruñeko udal hauteskundeetan eta lehena izan da indar aurrera zaleen artean. Berresten dugu Euskal Herria Bildu gero eta funtsezkoa izango dela. Badago gehiengo aurrerakoia, eta mira, oso handia udalean, Iruñeko udalean. Beraz, hori oso gauza garbia esan duena. El Partido Socialista ha mantenido y ha consolidado su espacio político. Por lo tanto, es una valoración positiva. Pozik gaude, Nafarroan gaur berriro ere gehiengo progresista eta aurrerakoi eta anitza gertatu delako eta ez da gauza makala, oso garrantzitsua da. Hego Euskal Herriko datuak aipatu ditugu, baina atzoko egunean Espainiar estatuko beste lurraldetan ere ospatu ziren hauteskundeak, PPek PSOEri hainbat autonomia erkidegotako gobernua kentzeko modua izango du, baina gehienetan Voxen babesa beharko du, alderdi sozialistaren eskuetatik jaso ahalko dituen lurralderik preziatuenak Valentzia eta Aragoi dira. Lehenengoan PPek 40 diputatu ditu, botoen ehuneko 85,8 zenbatu direnean, 8 aldea ateratzen dio PSOEri eta Voxen 13 ordezkarirekin aixe gaindituko luke gehiengo osorako behar diren 50 diputaturen langa. Aragoin 16 diputatutik 28ra pasatu da PP, botoen ehuneko 97,8 zenbatuta eta gehiengo osorako behar diren 74 ordezkariak baino bat gehiago batuko lituzke Voxen 7 aulkiekin. Valentzia eta Aragoi ez lirateke PSOek galdu eta PPek lortu ditzaken erkidego bakarrak eta datuok ikusita, Pedro Sánchezek ustailaren 23rako deitu ditu Espainiako hauteskunde orokorrak. Espainiako gobernuko presidenteak adierazpen instituzionala egin du Moncloatik, maiatzaren 28ko udal eta autonomia hauteskunden balorazioa egiteko. Seré breve y trataré también de ser muy claro.
Acabo de mantener un despacho con Su Majestad el Rey, en el que he comunicado al jefe del Estado la decisión de convocar un Consejo de Ministros esta misma tarde para disolver las Cortes y proceder a la convocatoria de las elecciones generales en uso de la prerrogativa que la Constitución atribuye al presidente del Gobierno. La convocatoria formal de las elecciones aparecerá publicada mañana, martes, en el Boletín Oficial del Estado, de forma que los comicios se celebrarán el domingo 23 de julio, de acuerdo con los plazos que establece la ley. Gurera hueltan alderdi politikoek gaur aztertuko dituzte xeago hauteskundetako emaitzak, baina eledunak hasi dira lehenengo balorazioak egiten, eta guztien adierazpenetan ageri da bozen osteko itunen afera. EAJaren Bizkaiburu Batzarreko lehendakari Itxaso Atutxak elkarrizketan eman ditu zenbait irratitan, eta guztietan mezu bera eman du erakundetan egonkortasunik zabalena bilatzea izango da EAJaren irizpidea itun horiek hitzartzerakoan. Naiz irratiarekin batera egin zuen atzo 11 telebistak hauteskunde gaueko saioan, analista ezberdinak elkartu genituen, tartean Estitxu Garai Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle eta ikerlaria. Entzun dezagun jarraian hauteskundeen emaitzez egindako balorazioa. Hauteskunde ziklo bati ekiten diogula, eta azkenean ikustea joerak nola finkatzen diren funtsezkoa dela, eta EH Bilduk oso indar posizio handi batetik ekiten dio datorren hauteskunde zikloari. Egia da, bihartik aurrera gehiago egongo garela paktuei begira, hurrengo hauteskundei begira baina nik uste dute joera hauek erakusten dutela, herri honetan, momentu honetan, hegemonia leian dagoela, eta hori da nik uste dute titular nagusia gaurko hauteskunde emaitzetatik pixkat marko orokorrera salto eginda. EH Bilduk egin duen apostu estrategikoan nabaria da, gero eta babes gehiago daukala, eta hor, hemendik aurrera, ikustekoa da EAJ nola kokatzen den bere marka berrindartzeko. Urte askotan zehar, EAJ nolabait babestu da kudeatzaile onaren markaren azpian, eta uste dut hor higadura handia jasotzen ari dela, aipatu ditugu ustelkeria kasuak, aipatu dugu Zaldibar, baina nik uste dut Osakidetzaren egoera eta biztanleek bertatik bertara ikus ditzaketen gauzak, eta naiz eta gero komunikabideetan markoa eta diskursoa beste modu batean finkatu jendeak bere eskutik ikus ditzakeenak, horiek noski kalte handia eragiten dutela, ezta? Nik uste dut gaur EH Bilduk badaukala zer ospatu, baina egia da, azkenean EH Bilduren apostua hauteskunde hauetatik asko zarago doala, eta jarraitu beharko duela lanean, ez dauka zalantzarik hauteskunde emaitza hauen ostean EAJak ere berkokatzeko aleginak eta bi egingo dituela, eta ikusi duguen norgehiagoka bat, eta badirudi hau izan dela lehen atala, eta jarraituko dugu hurbiletik aurrerantzean datorren. Gaur egun EAJak PSE du bazkide nagusi Eusko Jaurlaritzan, eta itun hori indarrean egonda Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako gainerako erakundetan ere. Zenbait alerretan itun hori ez litzateke nahikoa izango gehiengoa eskuratzeko, eta bi alderdiek PPren laguntza beharko lukete Euskal Herria Bilduk, baino babes handiagoa lortzeko. Atutxak ez du aukera horri aterik itxi, eta esan du litekena dela zenbait herritan hirugarren alderdi baten edo tokian tokiko plataformen parte hartzea beharrezkoa izatea. Entzun jarraian Julen Mendoza aholkularia. Nik gatuko nintzateke pixkat Arnaldok aipatu den ziklo politiko berri bat azten dela. Nik uste horrela dela. Gaurko hauteskundeak garrantzitsuak izan direla. EH Bilduk darama urte batzuk bide bati ekin ziola, eta honek egiten duena da konfirmatu bide horri, ez? Eta zentzorretan usten dut, leheno inkuso hitzeiten ari ginena, ez? EH Bildu bere bide honetan jarraituko badu, gero eta arazo gehiago izango ditu EAJak, eta EH Bildu berriz aukera gehiago izango ditu, ez? Beraz, irekitzen zaigu eszenario politiko berri bat, ikusiko dugu ere aliantza hauekin zer gertatzen den, egia da, nik ez dut aurrikusten orain ezer drastikoa gertatu genik, hau da, izugarrizko aldaketa gertatu genik, baina bai iruditzen zait, eta lehen esaten genuen bidetik, 4 urtera begira,
batzuk hasiko direla pentsatzen, ez? Ze gertatu daiteken eta nola zegoeran aurkituko nahi zen ni eta nola hasi bandaiz posizionatzen, ez? Bereziki diot Alderdi Sozialistaren kasuan. Uste duten denbora batera toki bat topatuko beharko dula. Ez dut uste hori izango denik, hauteskunde orokorrak, Espainiakoak hemendik gutxira dira, eta ez dut aurrikusten, nik behintzat ez dut aurrikusten ezer aldaketa nagusirik gertatuko denik, ez? Baina, bueno, nik bai iruditzen zait EH Bildurentzako izugarri emaitza ona direla, esaten genuen bezala, egia da abstentzio dela, baina EH Bilduk igo egin duela bozka kopuruetan ere, eta zalantzari gabe AJak kalte handia jaso du, eta, bueno, ikusiko dugu kalte hori nola kudeatzen duen, ez? Baina, hemendik aurrera, uste dut aukera oso interesgarriak irekitzen direla, aspaldian agian ikusi ez genuen panorama politiko desberdin bateko herri batekin topatzeko. Aipatzekoa da ere besteak beste Gipuzkoan jaso den abstentzio mailan, naiz eta toki guztietan bera egin duen parte hartzea jaitsi nahi buzuan 40,07, eta orain 4 urte baino ia 7 puntu gehiago litzateke horrela, gainera 5.941 pertsonak bozkatu dute zuri, eta 4.097 boto balio gabe egon dira. Atzoko saioan, aurretik entzun ditugun analisten aritik arituzten Eguzki Urteaga, soziologoa ere, baina abstentzioari errepatuta alaxe arituzten entzun. Gauza asko esanak izan dira. Argi dagona da, naiz eta abstentzioa gorantza egin, EH Bilduk gorantza egin duela, ez bakarri portzentaietan, baita boto kopuruetan ere bai, eta hori ikusten da lurralde guztietan. Bizkaiaren kasua hartzen badu, 15.000 boto irabazi ditu. Eta hori Bizkaia bezalako zonalde batean oso esanguratsua da. Horrek ahalbidetu dio, azken finean, udalerri berriak konkistatzearena, ikusiko da bigarren fase batean negoziaketak zernolako emaitzak emango dituzten, eta zernolako paktuak eragingo dituzten, baina fondoko tendentzia baten aurrean gaude, eta horrek nahita nahiez gainontzeko alderdiengan ere eragina izango du, bereien estrategiak birplanteatu beharko dituzte, Alderdi Sozialistak botoa galdu ditu 4 probintzietan, eta etorkizunari begira, zeren berak daukagakoa, azken finean gobernagarritasunarena instituzio askotan, birplanteatu beharko du, segurazki ez da jarraian izango, baina hemendik 4 urterako bidea gaur egun hasiko da, eta horrek eragina edukiko duela inongo zalantzari gabe. EH Bilduren kasuan eta Ezker Abertzaleari dagokionez jarraitu behar du orain arte garatu duen estrategiarekin, eta 3 printzipio dauzka. Bata da zentralitatea bilatzearena, bestea da gestioan eta gobernagarritasunean emaitzak lortzea eremu ezberdinetan, eta 3. da paktoak egiten jakitea, eta hori demostratu du bai Espainiako Kongresuan, bai Nafarroako parlamentuan, bai hainbat udalerritan, eta argi dagona da etorkizun nahiko oparoa aurkezten zaiola Ezker Abertzaleari. Ikusten gabiltzanez hauteskunde gau guztietan legez kontraste gaua izan zen atzoko alderdien egoitzetan Euskal Herria Bilduren poz handia, PSren eta PSNren poz kontrolatua, eta EAJren poz tristean. Euskal Herria Bilduren emaitzak oso onak dira, hauteskunde mapaia osoan gura egiten segitzen du. Ez du zigorrik jaso Espainiako gobernuari lege garrantzitsu gehienak aurrera ateratzen laguntzagatik, eta batzuk alderantziz egin zezan gogotik saiatu arren, etorkizuna zitz egin duelako eta ez iragana Iñaki Altuna naizeko zuzendaria. Kontuan hartu behar da lehenik eta behin, hautez ziklo bat hasten dela orain. Denbora batez eta nola hasten diren zikloak importantea da ze tendentzia, ze norabide izango den dena. Eta kasu honetan, udal hauteskundetan bozkatuena da, nik izan historia inoiz pasadan, segurunik ez, lehen aldia izango da EH Bildu bozkatuena dena, eta foru hauteskundetan hortxe dabiltza, oso paretsu. Kontuan hartu behar da, orain dela 4 urte, EAJak 120.000 bozkatatzen ziola foru hauteskundetan eta Nafarroa kontu barne hartuta, eta udal hauteskundetan 60.000 bozka atatzen zizkiola aldea. Alde hori erabat gutxitu dala, ez gutxitu ez ere zean gelditu dala. Eta, kontuan hartu behar dabe, politikoki, pixka bat, hauteskunde izan dute norgehiago garen kutsu hori, ez? Eta batez ere gainean ikuste dut, gehiago Ortuzarrek planteatu dula horrela, EH Bildu baino.
seguruna ere bazekelako zerbait bazetorrela, ez? Eta horrei aurre egiteko, ez? Eta nik uste, horren ondorio da EH Bildu mapa politikoari dagokionez, indartzen duela bere pisua nabarmen, eta momentu funtsesko batean, dala hauteskunde ziklo berri baten aurrean, ez? Eta hori da nik uste nabarmentzekoa, kontuan hartuta, Gipuzkoan aspaldiko partez lehen indarra izatea, foru hauteskundetan, eta hiriburutan, Gasteizkoa, ez dakit ez, baina pixkate urte batzu dauzkagu, guatzen baldin maia zertzen Gasteiz goen dela 30 urte, atera kontuk, ez? Tendentzi nik uste hori importantea dara bai, ez? Hauteskundetan ere gaur batzuk daude pozik eta beste batzuk goibel, hori ere buelta emango du ere, ez? Zikloak ere, hauteskundeak ere, desgasteak etortzen dira, guain ere paktuak etorriko dira eta albiste ezberdinak egongo dira, baina tendentzi dagokionez, Euskal Herrian ikusten da, balako, ezkerreko independentismoaren sustraitze sendo bat, iparraldean ere goen dela gutxi egon dago hauteskundetaren nabarmen da, adin pixka daukagu, gogoratzen gara, goen dela 20 urte bazertzan ura, ez? Eta nik uste hori, hori dela azken baneran tendentzia, ez? Ezkerreko independentismoaren tendentzia bat nagusitzen ari dela maila batean, baina, bere erritmoan esan daiteke, ez? Eta guendik ere esan bezala, atzera pausoak egongo dira, eta aldaketak egongo dira. Baina egia da, datzozen urteotako, posizion batean jartzela ezkerreko independentismoa, Madriden daukan, gaur egun daukan ere jokalekua kontuna hartuta, nahiz eta Madridetik datozen, ez dakit, haize horiek ere, beste gauzatzuk esan dezaketen, baina, behintzat, hori dela valorazio nagusia, ez? Tendentzia bat markatzen dela, mapa politikoan, sustraitze badagoela ezkerreko independentismoaldetik, eta norgehiagoka horretan, EAJak gain gontan atzera egin duela. Egia da, eta nik uste bereiek ere, egia da guen dela 4 urte, 2005an EAJak segurako emaitzak lortu zituela. Egia da ere bai, bere espektatiba, ere inkestetan eta hori inork ez duela holakorik detektatu, ez? Abstentzioa kalte egin dio, baina egia da bozka portzentajean bera egin duela. Jende gutxiago bozka dio, baina portzentaian ere bera egin duela, beraz ez da bakarrik abstentzioa. Seguruna ere bai PPek urte hauetan, hainbat espainolismo, hainbat sektore EAJan izan duen, ez dakit ez, babes leku edo aterpe leku, nola PP Sisko indazioan, sektoreek ere, seguruna guain ere, hainbat herritan eta foru hauteskundetako batzutan, voltatu dira demagun bere etxera, nola esateko ez. Dena da, tendentziak dira nik uste, baina tendentzia horiek erakusten dute, baudela bindar nagusi Euskal Herrian, Alderdi Sozialistan nik uste ere maila batean, egia da, ez da, baina nik uste beldur gehiago ziola emaitzei pasadana baino, eta nik uste panorama hola gelditu dela, ez? Bi indar nagusi, leheno bezala, egia da, oso paretsu daudela gaur egun EAJ eta EH Bildu, hauteskunde ziklo berri bati ekiteko orduan, gero-gerokoak. Gaurko magazin hauteskundetan zentratuta egonda ere, asteburuan jasotako bestelako albistegi ere erreparatzeko bada tarte laburra, eta beste kontu batzuei bide eman baino lehen, kirolei helduko diegu jarraian, Urkiri kirol kazetaria dugu kameraren beste aldean, eguerdion, Kaixo, eguerdion. Eguerdion, tira, asteko futbolari helduta, zer utzi dute Euskal Taldek azpimarratzeko, Aipatu ez, hauteskundean joko zelaitik pixkat kirolen joko zelaira jongo geha oainguan, aztertzeko batez ere, osasunak igoerako playoffa jokatzen zoala, lehen kanporaketa Granadaren aurka, Granadan galdu egin zoan, beraz zaiazakan Iruñean marka hori iraultzea, 2-0 galdu zoanan, eta gainea, etxian ere 0-3ko porrota jaso zoan, eta gorritxoak beste behin, igoerarik gabe gelditzen dira, eta ja badira urte deixente lehen maila eskuekin igurtzi dutela, eta ez deuela jaso esperotako saria, kasu honetan, Leire Fernandez bezalako jokalari, eskarmentu handiko jokalari batek esatezuan, agian autokritika gehiago egin behar dela, ze badiala urtiak amesten igoera horrekin, eta azken unian, beti azken unian, izan ligako azken partiduan edo kasu honetan igoera fasean bezala, ies egiten die igoera horrek, eta
Eta bueno, ez dakit aldaketa, baina bai pentsatu beharko duela ea nola aurre egiten dian urrengo denboraldiari. Bai ez, beraz ikusi beharko dugu nolako eragina duen honek ez datozenei begira. Eta horretaz aparte eskubaloian betionak salbatu eginda azkenean, ez da? Bai, esan behar da denboraldia amaitzen dagoela batez ere taldekako kirolei dagokionez, eskubaloia da horietariko bat, eta asteburuan larumatean jokatu zen denboraldiko azken partida euskaldunei dagokionez, gogoratu dugu ligako finala ere jokoan dagoela, baina kasu honetan Zuazo eta Betiona jaitsiera saihesteko borrokan zeuden, Nafarrei asko konplikatu zitzaien helburua, kontuan askotan aipatuet saio honetan Zuazo jaitsita zabala, jaitsiera kondenatua zegoela, baina katuek bezala zazpi bizitza dakela erakutsi dugu bizkaitarrek, eta azken unera arte bizirik egon dira Betionaken kalterako. Zuazo suspertu eginda jaitsiera honetan, eta Betionakentzat burua uste bilakatu da azken partiduan, azken unian, lortu zoan salbazio ematen dion garaipen hori, aipatzekoa baita ere Atarrabiako kiroldegiak goraino beteta egon zala, internetez jarraitzeko aukera egon zan, eta sentitzen zen benetan urduritxasuna zabala Atarrabian, herri osua bultzaka zabala Betionak beste urte bat mantentzeko lehen mailan, gogoratu behar da, iaz igo zala Betionak, honek ere lau igoera fase jokatu zitsun aurretik, eta beraz, proiektu zento bat nahi zuen eraiki lehen mailan oinarriak sendotzeko, esan behar da lortu deuela, denboraldi txukuna egin deuen, naiz eta azken fasean komplikatu zaien apur bat salbazioa, esan bezala, eta Betionak izango dugu urrengurtean lehen mailan berarekin batera, eta zoritxarrez kasu honetan Zuazok baia galdu dugu, 11 urteren ondoren, 2012-2013an igo zen Zuazo lehen mailara, eta hamarkada bat beranduago jaitsiera maila galdu dugu Barakaldoko taldeak, tartean daka Kopako azpitxapeldun izan zen 2016an, Kopako azken fase ere antelatu zuen 2019an, eta hortik aurrera arazo ekonomikoak eta gainontzeko komplikazioak zaildu egin dute Zuazoren proiektua, eta urrengurtean bigarren mailatik ekin beharko diote. Eta bukatzeko berri izan, txirrindularitzan, denboraldiko uzei zirkuito profesionaleko azken lasterketa jokatu da Euskal Errepideetan, zer da hemen nabarmentzekoa? Nabarmentzekoa, Olivia Baril izan dela irabazlea, aipatu bezala uzi zirkuito profesionaleko azken lasterketa izan da Euskal Errepideek jaso dutena denboraldi honetan, eta Eibarko Iria saria jokatu da, Olivia Barilek irabazi du, bera kanadiarra, baina Donostian bizi da, eta aipatzekoa Euskaldunen maila ona eta Euskal taldeen presentzia lasterketa honetan, aipatzekoa Uso Ostolaza esaterakoa 10. helmugaratu zela, eta hasieran lehen da biziko taldetxoan aritu zen, lehen 3 artean, baina errepidetik atera zen, eta horrek apur bat zaildu zoan bere lasterketa, azkenean lehen 10 artean zelkatu zen, baita bere taldekide Jurani Blanco ere, eta aipatzeko ere, Bizkaia Durangoko Catalina Soto, 23 urte azpiko lehen txirrindularia izan zela, beraz, Euskaldunak maila honean, Euskal Herrian bizidan txirrindulari baten garaipena, eta Euskal taldeek ere maila ona erakutsi dugu klasiko honetan. Hala da bai, eta honekin hemen utzi behar dugu konexioa, Ane, esker mila eta hurrengora arte. Zuei, animo. Eta honekin iritsi da gurean gaur magazinaren lehen atalaren amaiera eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko. Aipatu bezala hauteskunde egunaren analisia egitea egokitzen zaigun, eta horretarako Jonan Sa izango da gaur gurekin laster arte. Goizero irrifarra ahoa, nekea eta negarra alboa,
horiek erantzuna. Ahoan, ahoan, baina nire itzala. Alboan, alboan, egunak mendea, dirudi ordea, zorionak kartzela, bihurtu zorrela, hautatu bidea, badago aldea, erori edo bestela. Naztu eta dap-dap, elkarrekin dap-dap, airean goaz. Zuk nirekin dap-dap, nik zurekin dap-dap, kolosala izango da. Naztu eta dap-dap, elkarrekin dap-dap, airean goaz. Zuk nirekin dap-dap, nik zurekin dap-dap, kolosala izango da. Bidea hasi da, zulotik argira, batera goaz. Goruntza begira, eutsi eta tira, erori bestela. Bada, 12:00 pasata heldu zaigu eguneko elkarrizketari heltzeko unea, eta gaurko honetan atzoko hauteskundei erreparatzea egokitzen zaigu, eta horren analisia egiteko hemen dugu gurekin Jon Ansa, ondo etorri gurera. Eta tira ez, albiste nagusia bada nola Euskal Herria Bildu bozketan gailendu egin zaion EAJ-ari, titular horrekin adoz eta horixe da hauteskunde hauetako titularra. Hauteskundetakoa, bai, ez da. Nik uste dut, titular bezala nik esango nukena dela, aldatzen ari den herri bat, aldatzen ari den gizarte bat, eta uste dut, hauteskunde emaitza direla izebergaren punta. Nik uste dut badagoela, iaia euskal geografia osoan zeren. Euskal Herria Bilduren garaipena geografikoa eta territoriala ere bada. Euskal Herria Bilduk irabazi du Oionen, irabazi du Galdakaon, irabazi du Bakion, irabazi du Gasteizen, irabazi du Errenterian, irabazi du Tafallan, adibidez, irabazi du oso geografia zabal batean, ezta? Eta hor badago nolabaiteko belaunaldi bat, aurrerakoia dena, euskal hiztuna dena edo euskal hiztuna izan nahi duena, politikak ezkerretik ulertzen dituena, nazio sentimentua badaukana, gehiago gutxiago, iruditzen zait Euskal Herria, edo Euskal Herrian zati handi bat, bentzak gizartean zati handi bat, bide horretan doala, ezta? Eta kudeaketa eredu bat, pixka bat PNV-ek eta Alderdi Sozialistak batera, batez ere PNV-ek daukana zera, kudeaketa eredu oso bat nolabait aldatzearen alde dagoela. Eta iruditzen zait, hauteskundeak beste pauso bat eman dutela, aldaketa geldo, baina seguru horren bidean, ezta? Eta ikusten dugu Euskal Herriko mapa hori ez, koloretan ageri zaigunean ez, nolako aldaketa, horixe, agian esaten duzunearen hildotik ez, territoriala ere eman den, eta horixe ez, mapa aldatu eginda, mapa politiko aldatu eginda, zer gertatu zaioa EAJ-ari edo? EAJ-ak begira, 2020ko uztailaren 12an, hauteskunde autonomikoetan, EAJ galdu zituen 50.000 boto. Eta momentu hartan, klaro, 50.000 boto galdu zituen, baina parlamentari berriak lortu zituen, eta geratu zen pixka difuminatuta, ezta? Baina 50.000 boto galdu zituen. Eta aldi berean Euskal Herria Bilduk botoak irabazi zituen. Orduan, hori esan egin hori joera bat da, pandemia egoera batean gertatu den zerbait da, hor gelditu zen, ezta? Kontua da, pandemia garaitik ona, beste bat gauza gertatu direla, kudeaketari lotuak, baina gauzak egiteko modu bati lotuak ere, ezta? Eta nolabait, Eusko Alderdi Jeltzaleak osakidetzan, beste gai askotan gauzak egiteko daukan modu horrek,
momentu honetan sortzen du ezin egon bat, gizartearen sektore gero eta handiago batzuetan, ezta? Orduan, iruditzen zait, 50.000 boto galtzetik, iaia 100.000 boto galtzera pasa dela, iruditzen zait hor mezu oso garria dagoela, nik uste Ortuzarrek ondo interpretatu zuela atzo, bere adierazpenetan hori, eta gainera nik uste dut prestatua zituela, zeren nik uste dut norbaitek baldin bazekien hori gertatuko zela, uste dut Ortuzar berazala. Beraz, EAJaren joera hori, alegia gizarteko sektore batzuk EAJaren kudeaketari bizkarra ematea, horrek ez du esan nahi zehazki EH Bilduri botu eman diotenik, baizik bizkarra eman diotela, ez dutela babestu, abstentziora jo dutela, ezta? Hor mezu oso garbitan nabarmen bat dago, neke zentzu garbiak dituela kudeaketa eredu horrek, ezta? Bai, izan ere da ez jakina zela zenbaterako eragina izan zezakeen esaterako Jaurlaritzako kudeaketa batek, udal eta foru hauteskundeetan, baina badirudi bai eragina izan duela, hainbatean bada ere, beraz abisu larria, aipatzen zuen Ortuzarrek berak abstentzioa nolako abisua da edo zer mugitu dezake hor barruan. Bai, Jaurlaritza da, baina instituzio guztietan daukate akordioa Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Alderdi Sozialistak. Eta hori ere bada politika egiteko modu bat. Alegia, instituzio guztiak banatzeko eta trukatzeko ez du inportan doain edo Eusko Jaurlaritza. Berdin tratatzen dituzte instituzio guztiak. Ez du inportan doain Euskal Herria Bildu lehenengo indarra izan da. Euskal Herria Bildu kentzeko EAJak eta Alderdi Sozialistak akordio bat egitea, edo Jaurlaritzan egiten diren politikak, ezta? Eta hori da gauzak egiteko modu bat, lehen esan dudan bezala. Ez da bakarrik erabakiak, ez da bakarrik erabaki politika publiko konkretuen ondorioak. Da ere, nola ulertzen dugun politika egiteko modua bera. Eta noran zoan euskal gizartea, zen norabideetan tiratzen ari den, nora jotzen ari den. Eta iruditzen zait, gauzak egiteko modu horri emendakin handi bat jarri zaiola, ezta? Baina aipatu lehentxeago abstentzioa bera, Ortuzarrek ere aipatu egin zuen, Hego Euskal Herrian zer nolako lerroburuak utzi ditu? Bueno, beti egiten dugu galdera alderantziz, edo betzat alderdiek egiten dute, eta esaten da, abstentzioa kalte egin digu. Eta esan barena guk egin diogu abstentzioari mesede. Abstentzioa erabaki legitimo bada, eta kitxo. Jendea abstenitu daiteke, eskubidea duka, abstentziora jotzeko, eta abstentzio horrek bere baitan abstentziori oso politikoa izan daiteke, ez dago inon arazorik, ez orduan, garbi dago Euskal Herria Bilduri abstentzioak ez diola eragiten. Alegia, bai 2020ko hauteskundeetan, eta bai orain, abstentzioak gora egin arren, EH Bilduk botuak igo ditu ere. Ez ditu igo modu absolutuan botu gehiegi. Ez, ba, ego ditu, ezagiz bat izan diren, 15.000, 17.000, hor zuen jakingo duzue, baina erlatiboki bai, alegia abstentzioa gora eta EH Bildu ere gora. Ez da, beraz, garbi dago, abstenitzen ari direnak, beste alderdietako boto emaileak direla, edo beste alderdi botoa eman dietenak. Ez da, beraz, sistema hori dago zalantzan. Bai, eta ikusi behar da, EH Bilduk alternatiba bihurtzen den. Badirudi aukerak dituela, badirudi alternatiba izateko gero eta gertuago egon daitekeela, baina oraindik ez da gertatu. Bai, horrek badu etorkizunera begira jartzeko, beharra sentzu horretan, eta horrekin lotuta hasieran ere aipatzen zenuen apur bat, nola ikusten gabiltzan aldaketak direla jartzen, gabiltzala jartzen ez, mai gainean, ala hitzeiten zuen atzo Otegik ere, ziklo baten aldaketa iritsi dela orain. Zer suposatu dezak, ez dakit asko ere hasi dira egiten kabalak Eusko Jaurlaritzako hauteskundei begira, ezin daiteke bere horretan ez maitzarik estrapolatu, baina tira ez hor bada zer jokoan. Bai, nik uste, Arnaldo Otegiri atzo gertatu zitzaiola, hauteskunde gauetako euforia eta mozkorraldi emozional horretan gertatzen dena batzuetan. Nik uste dut, importantea dela irabazen duzunean nola jokatzen duzun, zer transmititzen duzun, ezta? Eta nik uste ulertzen ditut emozio horiek, uste garaipen politiko oso handia edukizuela Euskal Herria Bilduk. Gero beste kontua da, tonoa noraino igotzen dugun eta noraino ez. Orduan, ez dakit asmatu zen hori esaten. Gero, ziklo aldaketarekin ados nago, baina nire ustez ziklo aldaketa lehenagotik dator. Osea, ikusten ari gera ziklo aldaketa baten ondorioa. Bai, eta nire ustez hau importantea da ulertzea. Zikloak ez dira aldatzen hauteskundeetan. Hauteskundeak dira gizarteko aldaketen isla bat.
Eta gainera, eta ez beti esan dut, isla hori etortzen da, agian ez momentuan. Nik uste dut, hauteskunde emaitza moz gelditzen direla. Moz gelditzen dira, benetan, nik uste dut gizartean dagoen ezinegona edo dagoen ikuspegia, oraindik ere ez dago guztiz islatua sistema politikoan. Oran, ziklo aldaketa hori, ja lehendik datorrena, ondoen ulertzen duen alderdi politikoak edo indar politikoak etorkizuna irabazita dauka. Eta uste dut hori zanetekela EH Bildu, momentu horretan EH Bildu dagoelako ondoen posizionatua, baina besteak ere ez dira lo geldituko eta saiatuko dira gako berri horietara egokitzen. Bestelako foku txiki bat ere PPren gainean egon daitekela esan genezake ez, eta nire emaitzak hobetu egin ditu bere horretan orokorrean, eta badute hainbat lekutan giltza ez, EAJ-ari gobernuak eman, ala ez temateko? Bai, Alderdi Popularra atzo arte euskal sistema politikotik kanpo zegoen. Atzo sartu egin zen euskal sistema politikoan berriro, sartu egin zen. Eta horrek arazo handia sortzen dizkio batez ere Euskal Alderdi Jeltzaleari, baita Alderdi Sozialistari ere, baina Alderdi Sozialista joko gehiago dauka. Hemen ze gertatu daiteke, hauteskunde daude uztailaren 23an, bai, Espainian, eta claro, hortik ateratzen denak, momentu batean Euskal Alderdi Jeltzaleak gaitasun eduki dezakelako Alderdi Popularrarekin akordioak egiteko Madrilen, iraganean egin izan dituen bezala. Baina hori egiten baldin badu, Alderdi Sozialistarekin hemen dituen akordioak guztiz zalantzan geldituko zaizkio. Eta hori baino lehenago, Espainiako hauteskunde kanpaina baten erdian, erabaki behar du Alderdi Popularraren babesak jaso nahi dituen Durangon, adibidez, edo Gipuzkoako Foru Aldundian adibidez. Eta iruditzen zait osataka estua jartzen duela, eta Alderdi Popularra noski Euskal Herrian gozatzen ari da politikoki, zeren oso posizio erosoan eta atseginean kokatu da, ezta? Bai, ez ikusi beharko dugu beraz, EAJak zer nolako, ez da giden boterea itzaz, zer nolako protagonismoa eman gura dionez, izan ere hor titularrak izan daitezkez nola PPri esker irabazten dituen, hainbat erakunde PNV-ek eta ez dakit hori zenbat erainoko kaltea egin aldion. Hor, badakiguna da, erabaki ekartzen dituzten momentuan, Alderdi Sozialistak eta Alderdi Popularrak edukiko duten lehentasuna izango dela uztailean 23ko hauteskunde erronka. Orduan, horren arabera hartuko dituzte erabakiak euskal instituzioetako aliantze begira. Eta EAJaren lehentasuna izango da udaberriko hauteskunde autonomikoak. Beraz, bi lehentasun horietatik abiatuta hartuko dituzte aliantza erabakiak. Esan dugu lehen agian Otegi berotu zela pixkat, agian Egibar ere. Esan zuenean, aurkeztu egingo zela Euskal Alderdi Jeltzalea Gipuzkoako Foru Aldundia eramatera, baina jakinda zer datorren, ze egutegi elektoral datorren ondoren, nik ez dakit erabaki prudenten izango litzaken Euskal Alderdi Jeltzalearen aldetik. Ez gainera izan daiteke ere garaia EAJak espeserekin dituen aliantza horiek birplanteatzeko edo agian ez, ikusten gabiltza nola, dagoeneko ez dion ematen beti ez, formula horrekin gobernatzeko. Bai, kontua ze alternatiba ditu. Claro, EAJak eraiki du aliantza sistema sendo bat, Eusko Autonomia Erkidegoan, baina aliantza sistema horrek ahuldadeak erakusten dituen momentuan, EAJ alternatiba gutxirekin gelditzen da. Esan nahi dut. Noski Euskal Alderdi Jeltzaleak jarraitu nahiko duela Alderdi Sozialistaren kindaukan aliantza horretan beste alternatibarik ez daukalako. Hemen galdera da, Alderdi Sozialistak jarraitu nahi du, alegia jarraitu nahi du hori akordio orokor bezala ulertzen, edo erabili nahi du hauteskundeek eman dioten zentralidadea. Zeren egia da, Eneka Andueza izan zen beste euforiko, testosteronikoietako bat atzu, ez da, oso euforiko atera zen. Baina egia da, Alderdi Sozialistak zentralidade politikoa dauka. Alderdi Sozialistaren eskuetan egon daiteke, urrengo Bizkaiko Foru diputatu nagusia Iker Casanova izatea. Adibidez. Euskal Alderdi Sozialistaren eskutan egon daitezke gauza pila bat, eta momentu batean Gasteizko udala da Alderdi Sozialistak lortu dezaken instituziorik handiena, eta hor daukan, badirudi daukan aukera bakarra dela PPrekin eta EAJarekin
lortzea, ikusiko dugu hori nola eskontzen den uztailaren 23ko hauteskunde kanpaina baten erdian, PP-rekin batera. Ez da, badago beste aukera bat, eta da, Euskal Herria Bilduk, Alderdi Sozialistak eta Podemosek gazetzen akordio bat egitea. Eta gian akordio horren emaitza izan daiteke Alderdi Sozialistako alkatea. Ez da, hau guztiz improbablea da, ez dut nahi, inor pentsatzea hori gertatuko denik. Orain, posibilidadea aritmetiko hori badagoela, bai, eta Alderdi Sozialistak berak ere erabaki beharko du ezu. Ni jokatu nahi dut ditudan kartekin, edo jarraituko dut Euskal Alderdi Jeltzalearen babespean, nolabait bigarren zera indarra esaten bere akordio guztietan, ez da? Bai, ez, pilotagian EAJaren gainean egon baino, ez, berreskuratu dezakete, edalako zerbait, eta tira, ez, aipatu gulen tarteka nola gaur bertan egin duen iragarpena Pedro Sánchezek, ez, estatuko hauteskundak uztailaren 23ra aurreratzekoak ikusitu, ez, nolako emaitzak izan diren, ez, Espainiako estatuko bestelako lurraldeetan, zer uzten du agerian, ez, aurrerapen honek? Bai, nik uste dut, Pedro Sánchezek arrakasta edukitzeko aukerak gaur dira 10%. Hor dago realitatea. Gero, maniobra izugarri askar egin du beti bezala, ekimen politikoa hartu du berehala beti egiten duen bezala, zentzu horretan, iruditzen zait, Pedro Sánchez oso asko gutxietsi izan degula, iruditzen zait oso politiko inteligente eta oso ondo manejatzen ari den politikari badela, beste gauza bada epe luzerako estrategiari daukan, nik uste dut ez, baina motzean oso ondo mugitzen da. Nere iritzia da, hau hain azkar egin izanak adierazten dola berak lehenagotik ja hau pentsatuta zokala. Alegia, kalkulu guztiak eginda, eta nik uste bai lortzen duela ekimen politiko hartzea, bai lortzen duela autonomia erkidegoetan eta udaletan egingo diren akordio guztiak kondizionatzea, kanpaina elektoral baten erdian egingo direlako, esan dugun bezala, baina ustez badago hirugarren puntu bat, eta da, bere ezkerretara dagoen espazio hori dagoen bezala egonda, iruditzen zaite PSOEk egiten duen apostua dela, botoa konzentratzea bere inguruan. Alegia, momentu enten Pedro Sánchezek oso esperantza gutxi dauka Yolanda Díezen proiektuarengan eta are gehiago. Oportunitatea ikusi du, hor egon daiteken jende hori guztia, erakartzeko zergatik aurrean PP eta Vox izango dituelako. Eta nik uste hori dela bere jokaldia. Esaten dizut, 110ko posibilitatearekin berak kalkulatuko zuen, udazkenen arte itxoitea are okerragoa izango zela. Bai, ez, agian gehiago polarizatzen bada, ez, egoera aukera gehiago izan aldituela. Hori da, ez, nik uste dut, konfrontazioa lima edo Sánchez edo Vox, PP Vox, hor Sánchezek boto asko pilatzeko esperantza eduki dezake. Nik uste dut, jokoa hori dela. Aipatu duzu, ez, zer nola geratu den edo, hitzera eman da, ez, Mas País, eta tira, ez, inguruko alderdi horiek hemen ere, zer gertatu da Elkarrekin Podemosekin, izan ere, berantzako joera hori berretsi eginda. Bai, nire ustez, albiste txarra da Euskal Sistema Politikoan, ezker federalista hori, hain bajo egotea. Zergatik, horrek alternantzia kombinazioak gutxitu egiten dituelako. Garbi esan da, ezta? Durangoko adibidean ikusten oso garbia dela, baina ez Durangokoa bakarrik, ikusten orokorki aipatu dezakegula, espazio horrek indar errelevante eukitzea, ona dela aldaketak egon ahal izateko, ez? Gero gertatzen dena da, ezin dela egin politika, eta nik uste hori irakutsiela, Euskal Herrian ezin da egin politika Espainiako markoetatik. Eta hau bere gordintasun osoan esan behar da. Eta nik uste dut, Elkarrekin Podemosek azken bi urte hauetan, daramala politika egiten Espainiar begirada batekin. Eta oso gogorra horrela, zetan eske horrela da. Zentratzen dituzena zure mezuak ikastolen kontra, euskeraren perfilen kontra, eta esan nahi dut, eukidezakezu jende bat horrekin adoz dagoena, zilegia da ideologikoki horri kritika bat egitea eta beste bide batzuk planteatzea, baina egin duten modua, horrek adierazten du ez direla hemengo errealitatetik pentsatzen ari politika. Eta horrek ezin du emaitza honek eman Euskal Herrian. Hausnarketa hortik egin behar da. Gero egia da, estatu mailan, emaitza txarrak izan direla oroar, beraz, logikoa zan hemen ere beherakada hori edukitzea, ezta?
Eta tira, hasieran aipatu dugunari helduta ez nola Euskal Herria Bildu hainbat eta hainbat tokitan gailendu egin zaion bestelako alderdiei, lurraldei begira justu ez Gasteizko aukera batzuk bota dituzu lehenago jon, baina tira ez, bada deigarria nola Euskal Herria Bildu gailendu egin zaien gainerako alderdiei Gasteizen bertan zerren erakusle edo zerrez Gasteiztarren zer argazki uzten du honek mai gainean. Bueno, nik uste dut, eraldaketa aipatu dugu lehen, eta aldaketa, ditzen Gasteiz adibide perfektua dela, ezta? Gasteizen ze aldaketak eman diren azken hamarkadetan, denbora daramago esaten, nik uste dut 2011an Bilduk sekulako kolpea eman zuela Gasteizen, 6 zinegotzi atera zituela, eta hori kontsolidatzen joan den errealitate bat izan da. Eta orain, lau alderdi egon direnea jokoan, hori laubetako edonork irabazi dezake, eta EH Bildu atera da aurretik, baino badagoelako ja hirian jende asko 23.000 boto atera ditu Euskal Herria Bilduk Gasteizen izugarrizko emaitza da, eta gero gainontzeko kombinazioak ondo atera direz, jota berantz eta hautagaiarekin asmatu ez, alderdi populara eta alderdi sozialisten artean botoa banatu da, beraz, buru atera du, eta lehenengo indarra baina ez da geratu ziteken hirugarren. Eta hala ere, berdina esaten jarraitu beharko genuke. Ze aldaketa suposatzen duen Gasteizen 2011-2012-2023an nola dagoen konsolidatu da espazio hori, ezker soberanistaren espazio handi hori, eta horrek adierazten du, lehen esandakoa, Euskal gizartean ematen ari aldaketa sakoneko, motela dala, baina sakoneko dala. Eta Euskal Herria Bilduen atzetik soilik ez, PSE eta PPren atzetik eratu da EAJ urtaran kentzea ez da ideia ona izan? Garbi dago ez, urtaranen politikekin oso kritikoak izan gaitezke, ni ba naiz, baina urtaranek ez zuen sortzen bereziki kontrakotasun handirik, edo ez nahiko, ez dakit, zera zan ez da, eta aldiz hemen aldaketa hori, ez da ulertu. Lehenik eta ben alkatea den bat kentzea, eta agian, segurazki Gasteiztar batzuk ulertu dute hori alderdi barruko problema batzuk trasladatu direla nolabait Gasteizeko instituzioetara, ezta? Eta hori nik uste zigortu egin dutela. Eta horretaz aparte ez, Batzar Nagusiei begira, bada horre albiste honik edo... Bueno, batzuntzat honak bestentzat txarrak dira, ez? Euskal Herria Bilduk Arabaren kasuan lehenengo indar municipala izan da, foraletan ez, foraletan EAJan oso tarte gutxiarekin, ordan albiste hona izango litzateke, lehia bat egotea, ezta? Nik uste beti dela ona lehiak egotea. Gero, Bizkaian hitz egiten ari ginen EAJaren gehiengo oso bat iguruz. Bizkaian 50.000 boto baldu ditu Euskal Alderdi Jeltzaleak. Hori, sekulako, kolpe horren dimensioa, hain da hundia, iruditzen zait, ondo aztertu beharko Bizkaian bertan ere, ezta? Inexpugnablea zen eremu batean, EAJak hegemonia kulturala, politikoa zeukan eremu batean, Euskal Herria Bilduk 10 batzakidetik 15 pasa da, eta momentu honetan lehen esan dugun bezala, zenbakiek ematen dute. Iker Casanova foru diputatu, ez da gertatuko, ez dirudi, baina ematen dute, eta gero Gipuzkoako kasua. Eta Gipuzkoako kasuan, EH Bilduk nabarmen irabazi dizkio hauteskundeak EAJari, horrez dago inongo zerarik, Podemosek oso emaitza txarra atera du, beraz batuketa hori desenpatatzen du Alderdi Popularrak. Eta Alderdi Popularrak Gipuzkoan, EAJ, diputatu nagusi jartzea EH Bildurekiko alde handiz atzean geratu denean EAJ, iruditzen zait, Joseba Egibarrek ondo pentsatu beharko dituela atzo entzituen adierazpenak. Bai ez, Gipuzkoan gainera gero hiriburura begira Donostian ere Euskal Herria Bildu, ez, nahiz eta bigarren indarra izan oso gertu geratu da EAJ-gatik. Bai, Donostian ezin egun handia zegoen EAJ-arekin, ez da. Eta Eneko Goiak, lehenengo legegintzaldia erraz eta ondo bete eta pasa zuen, bigarren honetan hasi arazo handiagoak izaten, baina batez ere azkeneko hilabete hauetan, urte honetan, ikusi dugu Donostiako, ez da EAJ-aren kontrako mugimendu bat, da hiri eredu baten kontrako mugimendu bat.
Eta donostiarrak arrotzak sentitzen dira bere herrian, ez gero eta gehiago, eta horren erantzule egiten dute Donostiako alkatea. Eta horren, claro, kombinazio hori daukazunean, bastante egin du Goiak azkenean salbatzen hauteskundeak, uste denek ikusten genuela lehenengo indar geldituko zela, baina egunean zehar botazioa nola zigoazen ikusita, momentu batean baino gehiagotan, 2011ko irudiura etorri zitzaion burura bati baino gehiago hori Donostian, ezta? Joan Carlos Izagirrek irabazi zuen urte hartakoa, ezta? Beraz, benetan Donostian zalantzan dagoena ez da EAJ bera da, hiria ulertzeko modu bat. Bai ez, eta hiria ulertzeko modu ez, Bilbon ez da ezusteko handirik izan, baina bai tira ez, lehenengo aldiz Euskal Herria Bildu pesen aurretik geratu da, eta lortu ditu emaitza batzuk espero ez zituztenak, ez dagian Euskal Herria Bildu Bilboko jendeak ez da ere hor ere jaia izango zen. Pentsatzen dut. Bueno, nik urtea, denbora bat esaten, Bilbon zenbakiek ematen dutela. Baldin eta nola egiten diren gauzak, ezkerrak Bilbo gobernatu dezakela, nik horretan sinisten dut. Beti begiratzen didate, martziano bat bezala, baina nik sinisten dut. Baina, egin behar dena da, Bilbotik egin politika, errealitate gertuko horretatik, ezta? Eta agian, emaitza honek lagundu dezala ikusten, agian, segunetan nola planteatzen diren gauza, momentu batean, EAJ-ari ere aurre egin altzari, noski oso zaila da, ezta? Baina begira, Santurtzin, Portugaleten, Sestaon euneko 9 igo da EH Bildu, Getxon igoera izugarria, Basaurin igoera handia, Erandion, Leioan ingurune horretan guztian, Bilboa handia ditzen horretan guztian, EH Bilduk emaitza hobekuntza oso handia eduki du, ezta? Eta hori da, nolait, Euskal Mendebalde horretan, Mendebaldeko eremu horretan, eta horrek egitzen badugu Gasteitzekoa, pixkat Mendebaldea baino hegoaldean beste eremu batean kokatzen dena, baina Laudioko emaitza, inguru hori guztia aztertzen balin badugu, horrek ikusten dugu EH Bilduk azkeneko urteetan egin duten politiketan badagoela aldaketa bat ondoren gizartearen erantzunari dagokionean. Hipotesi bezala jarri dezakegu, ezkerreko gobernuak sustatu izana Madrilen edo beste faktore asko. Eta EAJ-aren nekea ere, hor batzen dira bi gauzak. Baina Bilboko emaitza hori ulertu behar da, metropoli osoan ematen ari emaitza batzuen barruan. Eta lurraldez aldatuta, Nafarroan ikusiko aldugu hiriburuan Iruñean Asiron alkate? Bueno, hauetan ez bada, urrengo eta ez badirudi joera hortik doala. Iruditzen zait, Pedro Sánchezen iragarpen honek, ustanen 23ko hauteskundeetako iragarpen honek, zaildu egiten duela, ekainaren 17an Asiron alkate izatea. Horrek ez du esan nahi, eta ari garela hipotesia hautatzen ez da, ez du esan nahi, hor dago, zentsura mozioaren aukera legegintzaldian zehar, hor dago, ez da, Lizarran gertatu zen. Aurreko legegintzaldian, UPN-ek entzeko, elkartu ziren besteak, eta EH Bildu jarri zen ez da, orduan, iruditzen zait, ekainan 17an ja, PSN-eren eskuetan dagoenez, kanpaina elektoral baten erdian, Sánchezek EH Bilduri alkatetza ematea Iruñan, negozio txarra gala. Bai, ez bai hor, hasian egiten ziren kabalekin ez da Pedro Sánchez zelako eraina izan zelaken edez, nahikoa aldatu badela panorama azken iragarpen honekin. Hori da, ez, eta eragingo dio guztiari, akordio guztie, baino, Iruñakoaren ikusten berezik ere. Bai, ez dala ere badirudi Foru Erkidegoaren gidaritzan txibite bera mantendu ahal izango dela, hor ere ez, paktutarako bada tarterik, baina tira. Bai, gehiengo osoa lortzeko EH Bilduren beharra dago. Eta hor zer da gertatu dena, geroa bai berantz doa, eta hori ere joera sekularra, beraz joera nabarmena dauka, EH Bildu gorantz dator, poliki, baina gorantz, eta, indar harreman horrek, pixat urduri ere jartzen du txibitez, EH Bildu ja oso gertu dauka Alderdi Sozialistak, ez? Dena, txibite berak aipatu duen bezala, Navarra Suma osatzen zuten alderdiak jetxi egin dira, ez, beraz, eredu hori, alegia PSN-eren eredu hori, gobernantza eredu hori, azkenean politikoki indartuta atera dela Nafarroan, EH Bilduren babesa edukitzearekin ez da ezer erori, Nafarroak hor jarraitzen du, Alderdi Sozialistak hor jarraitzen du,
milaka boto gutxi batzu galdu dituzte, baina guztiz bideragarria da Txibiteren proiektua, ez da? Bai, ez justu Espainiara begira ere ez esaten zen agian Euskal Herria Bilduk bultzatutako akordio horiek kalte egin al ziela gero atzoko hauteskundeetan, baina ikusi da hori horrela ez dela izan, eta tira orain iaia espero gabe edo eta beste batzuk agian esperota berriz ere ez, kanpainan sartu gara Pedro Sánchezen gaurko iragarpenarekin, zer nolako aurreikuspenak egin alditugu, datorrenari begira, joerak edo ez dakinik. Bai, azteko, ulertu behar da, Alderdi Sozialistak boto batzu galdu dituela, uste 100.000 bat boto galdu dituela, hauteskunde municipaletan, ez da ikaragarrizko ekatomea, ikusi eta 2009 Sánchez oso goian zegoela, eta zeuden zerak, baina Voxek igoera handia izan du, Alderdi Popular asko sendotu da, iruditzen zait, joerak momentu honetan hor daudela, ez da? Aurreikuspenak lehen esan dudana, ez lehen uste, Sánchezen aukerak momentu honetan txikiak dira, baina dituen aukera guztiak pasatzen dira, boto konzentrazio bat egitetik, Alderdi Popularraren nolabait irabazi oso gertu egotetik, eta gero, babes batzuk lortzea, babes periferiko batzuk, gehiengo oso bati begira, baina Sánchezetik ezkerrera dagoen eremua, eta igual fallatu egiten eta aurreikuspenean, ikusten da txikituta. Mas Madridek galdu ditu sekulako boto pila, bai, ezeran udala hauteskundeetan, hauteskunde autonomikoetan Madrilen mantendu dira Alderdi Sozialistan aldetik, baina ez dute inongo aurrera pausurik eman, nahiz eta Podemos erori egin den. Orduan, espazio horrek osotasunean indarra handia galdu du. Iruditzen zait, hor dago oso gogorra daukala Pedro Sánchezek, baina ausarta da, ausardiaz jokatzen du, eta ikusiko du, nik uste daukan guztia hor dago bat bota du, eta nik hiltzat ezin da eman, sauneko 10-eko bizitzari aitortu hartzaio eta ikusiko dugu. Bai, ez, beraz, esan duzu bezala ikusi beharko dugu, beraz, ziurrenik ez hartuko dugu tartea, beste alditan ontaz hitz egiteko, mi esker Jon gaur gurekin izatearren, eta orain jarraian eguneko solasaldiarekin bueltatuko gara. Laster arte. Piztu ziren, itzali gabeko gaua.
batekin pasa. Mezu bat bidaltzea hortik bi egunetara. Ta bai badut zer esan sarez kanpo nagonean. Ta bai banaiz zer izan biok batera esnatzean. Noiz bihurtu da maitasuna tabu, eizeak eramaten dituen hitz horietan. Noiz bihurtu da maitasuna tabu, eizeak eramaten dituen hitz horietan. Noiz bihurtu da kafe bat, muxu bat, benetako begirada. Larrosaz josiak gure izara eta bularrak. Azkar bizi nahi izateko neita behar dudan oro. Beldur banaiz azkarregi joan ta dena galtzeko. Noiz bihurtu da maitasuna tabu, eizeak eramaten dituen hitz horietan. Bada ordu bata pasata iritsi daguneko solasaldiari heltzeko unea, eta horretarako hemen ditut albo banatan, Esti Linares eta Carmelo Landa, ondo etorri. Bai, eskerrik asko. Eta gaurkoan, bai ala bai, hauteskundeak izango ditugu izpide, eta tira ez, kasik eta gai bakarra solastatzeko hor badugu ez, azken albiste bat, nola Pedro Sánchez agertu zaigun, uztailaren 23an, Espainiar estatuko hauteskundeak deitzen baukagu bere korte bat, eta tira, aipatuko dugu, zer nolako albistea iruditzen zaigun. Ez dakit daukagun Pedro Sánchezen kortea, bestela aurrera jarraituko dugu. Vale, tira. Seré breve y trataré también de ser muy claro. Acabo de mantener un despacho con Su Majestad el Rey, en el que he comunicado al jefe del Estado la decisión de convocar un Consejo de Ministros esta misma tarde para disolver las Cortes y proceder a la convocatoria de las elecciones generales en uso de la prerrogativa que la Constitución atribuye al presidente del Gobierno. La convocatoria formal de las elecciones aparecerá publicada mañana, martes, en el Boletín Oficial del Estado, de forma que los comicios se celebrarán el domingo 23 de julio, de acuerdo con los plazos que establece la ley. Aipatu izan dugu askotan mai honetan ez, nola azkenan ez, udal eta foru hauteskundeak ere hurrengoen kanpainan sartuak ziren, baina orain bai ala bai, segida batean sartu gara hauteskundetan. Baina, bueno, bai eman den urratsa logikoa da, ezta? Eta ikusita eta azterketa sakon bat egin da, bai gainera egin den urratz askarra izan da, eta dagoen orain justo ikusi egin dugun, ez da nola geratu egin dan mapa, eta zer motatako ondorioak izan ditugun, eman den urratz oso logikoa da. Baina inork uste dut ez ginen, espero gaur justo azdelenean horrelako berri batekin esnatzea, baina urratz oso askarra izan da, estrategikoa eta gainera non ipintzen ari garen orain fokua zen, eta orain fokua gaude, eta justo gaur ginen ez da, eta gu geu gede prestatuta hauteskundei buruz hitz egiteko, zer motatako ondorioak izan ditugun, zer atera egin den, udal bakoitzean, ez da, zer motatako gorakarak, beherakarak egon diren, zer motatako, aldaketak egon diren, baina begira zerekin egazten ari gara. Orduan, ja fokua aldatu egin da, eta daukagu ja fokua beste leku batean. Eta horrek ja eragina deko zuzenean, baita ere diskurtso mailan eta politika gintzan, eta baita ere estrategietan. Zer eta beti ere orain ikusten ari garen, ikusiko egingo ditugun urratsak oso garrantzitsuak izango dira bereziki hurrengo hauteskundetara begira. Zer eta omen orain eta torkigu akordioak, norekin paktatzen dituzten, ze motatako udaletxetan zer gertatuko den, orduan orain dagoen, ez da salda bero hori,
Ikaragi, alde batetik ez da, interesgarria izango da, baina beti ere, desizibak izango dira urrengo hauteskundetara begira. Orduan, egin den urratza, berikusita zen eta ni neukan ez da, ikuspegi makro eta mikro, beti ere, hau da, udaletzei buruz eta gero hitz egin dugu, zehazki zer gertatu egin dan, baina ikuspegi makro da, estatuari ikusten baldin badegu eta foku epintzen baldin badegu, ikusten nahi da dagoela, ez da, tendentzia oso errepresentatibo bat gure diskurtsoak eta gure botoak polarizatzeko. Eta polarizazio horretan, edo ematen da orain urratza, edo polarizazioa areagatu aldezak. Orduan, da momentu konkretu bat, benetan, estrategia desberdinak eta bereziki alderdi batzuetan, zer egiten duten, nola ibiliko egingo den, nola pentsatuko duten, eta benetan, nire buruetan bakarrik dago, ea nola erabaten, edo zen motatako ibilbideak eramango duten, ez dago, ez da hilabete bat, hilabete eta erdi. Orduan, hilabete eta erdi honetan, ea orain nola mugitzen diren, ez da, zein motatako fitzak egongo diren. Eta uste dut oso desibak izango dira, azkenengo urratzak eta emango diren akordioak. Bai udaletxe eta udaletxe konkretu batzuetan, bereziki estatuari begira, baina gero zemotatako akordioak eratuko diren, nola zemotatako diskurtsoak eta egia da, egin den da, ke bat, ke horretan, eta ke horretan askotan ez gara ez dugu ondo ikusten, eta ez dugunean ondo ikusten norabideak markatzeaz da beti erraza. Orduan, bai, uste dut egin den, ez da, eta egin duen urratza eta eman duen pausua, izan da momentuan eman behar zena, ez da, eta hor erabaki egin duten urratza uste dut logikoa eta azkarra izan dela. Nola erreparatzu zu, Carmelo? Bueno, hain zuzen ere, alako egoeratan, hain aldakorra diren egoeratan, ondo ikustea oso garrantzitsua da, ez da. Nik uste dut, ondo ikusten saiatzeko, ez da. Lehenengo bereiztu beharko genuke atzoko hauteskundeen garrantzia eta balioa. Da nik uste oso desberdina izan dela estatuan eta Euskal Herrian, Ego Euskal Herrian. Nik uste desberdintasun handia dagoela. Hasiko naiz esaten Euskal Herrian, Ego Euskal Herrian, ikaragarrizko garaipena izan duela EH Bilduk. Eta nik uste hori albiste oso importante dela Euskaldunontzat. Ego Euskal Herrian hori oso garrantzitsua da. Eta horren ondoren, orain egitekoa dagona agendan, gure agenda politiko eta sozialean da, udalak antolatu eta aldundiak antolatu. Da hori oso garrantzitsua da geure sistema politiko propian, Euskal Herriko sistema politiko propian. Baina hori okertzera eta kea, estik aipatu duen kea sortzera etorri da gaurko albistea ustekabean. Eta da, injustu ere, Pedro Sánchez atara da goiz honetan, atzeratu eginda gainera, bere agerpena oso kuriosoa, eta agertu du egoera zein den estatu mailan. Da zein da, nik uste krisi politiko sakon bat dagoela estatu Espainiarrean. Azken aldian ez bezalako krisi politiko sakon bat. Eta bi irakurketa ditu. Bata da, PP eta Vox bihurtu direla indar politiko nagusi estatuan. Ez Euskal Herrian, baina bai estatuko hainbat lekutan. Eta PSOE agertu dela biluzik. PSOEren egoera oso larria da momentu honetan gobernuan. Beraz ezin izan du sostengatu gobernu hori, eta berehala egun bat ez da pasa, eta disolbatu egiten ditu ja Parlamentu Espainiarra, eta deitzen ditu uztailerako, gainera, pentsa, uztailerako hauteskundeak oso egoera larrian. Bueno, zer egiten du horrek? Batetik arazo bat guretzat. Ez digu uste modu egokian garatzen geure agenda instituzionala. Udalak antolatu, eta da hor interferentzia bat sortzen du larria. Eta bigarren, agertzen du, eta hau da behar bada garrantzitsuena, porrot estrategiko bat estatuan. Hau da, gobernu progresista dituen horret, porrot estrategiko bat eukidu. Zergatik, agertu du, estela gauza Espainiar estatua demokratizatzeko. Eta berriro datoz, begira nortzuk, eta PP eta Vox eskutik hartuta, da seguruenik irabaztera doaz urrengo hauteskundeak, ez da? Horrean, klaro, guri planteatzen zaiguna orain da, bueno, astu, kea hori da, kea.
Aztu zuen kontu horiek, eta etorri hautatzera hemen. Edo PSOE nahi duzue, edo PP Vox nahi duzue. Dani dioz, ez. Hori ez da gure autu nagusia, importantena. Guk geure agenda politiko-sozial propioa garatu behar dugu Hego Euskal Herrian. Da orain aukera bitxia eta berezia daukagu. EH Bilduren arrakasta erlatibo, baina arrakasta importanteak, dakar aukera, bueno, ez da tontokeria bat, udal gehienetan esate baterako bestelako gobernuak osatzea. Ez da tontokeria bat, oso serio da. Eta hori, fuera eta, hasi berriro kanpaina bat, eta hautatu orain PSOE edo PP Vox. Guztiz hankaz gora jartzen du gure egoera. Horretaz hitz egin behar dugun ikuste dut, eta zer egin behar dugun horren aurrean, ez da? Baina horrengo interbentzio batean agian argituko du. Bai, ez, bainera egia da justu, ez, aipatzen zenuten nola Euskal Herria Bildu gailendu egin zaion bozka kopuruan EAJ-ari, eta egia da, ez, ahulduta agertzen dela baita ere EAJ eta PSE elkarrekin izan duten orain arteko ibilbidea bera, ez, eta egia da EAJ-ak agian estrategia aldatu beharko lukela, baina PSE-ek baita ere, ez, Euskal Herrian izan dezake zer egin EAJ-ari gabe. Bai, hor, eta Carmelo planteatzen zuen mapa argi ikusten da, ez da, bakarrik ikusi behar ditugu, ez da, enbat komunikabideetan oso argi pintzen duten, ez da, mapa hori, eta gara, ez da, Kataluniarekin batera, oasis, bioasis, bai, hor dauz. Ze gertatzen da horregaz, eta da, orain, hilabete eta erdi horretan, eta bereziki nik daukadan sentsazio, estatu mailetik begirata, ez da, ze motatako diskurtsoak erabiltzen duten polarizazio hori erabiltzeko. Eta orain, ez da, daukagun gure goera Euskal Herri mailan oso desberdina dela, eta ikusten da, daukagun pultzada oso desberdina dela estatu mailarekin, oso desberdina. Gaude, beste prozedura gure erlazioetan gertatzen den moduan, ez da, batzuk daukate prozedura bat, eta beste batzuk beste prozedura, eta egia da Euskal Herria eta baita Kataluniaren batera, beste prozedura oso desberdin, beste heldutasun mail batekin, eta gainera bozkaketa nola egin den oso argi, nik uste dut izan den, zein den Euskal Herriaren sentsazioa, pultzada, eta zer dekoten aukera, eta da, ikusten ari garela, zer gertatzen ari den estatuan. Eta nola polarizatzen ari den estatuak. Baina zer gertatuko da? Hilabete erdi honetan, ni pertsonalki, ez da, mingarria irudituko zait ze motatako diskurtsoak aterako diren. Zergatik zen eta Voxi eta PP-ri eman zaie potere mail bat, non aipiniko dute mai gainean hainbat egoera, hainbat diskurtso, hainbat ez direla legebidezkoak. Eta ematea horrelako ateak baitare, niri, klaro, eta hori dago, nirekin zuzenki ez da, datorkiedan, ez da, sentsazioa soziologiarekin lotuta, ez da, zer jaten ari den estatuak. Zer gizarteak, zer daukan buruan, zer motatako hori apologia, diskriminazio baitez ere migrantentzako, gure ez da Euskal Herriaren fobia, zen eta dago Euskal Herriaren kontrako fobia, zen eta azkenengo hilabetetan erabili izan den diskurtsoa oso zuzenduta egonda Euskal Herriaren kontra. Euskararen kontra, Euskararen kulturaren kontra, eta estatuan mantendu eta kutsuan geratzen ari dena, eta oso errepresentatibo izan da. Dagoen ondorioak da, ze motatako fobia daukaten gure kulturari, gure euskarari, eta daukagun politikari. Eta aldiz, Euskal Herriak markatu egin duena da, Euskal Herriarekin lotutako kultura konkretua orduan. Horrek polarizazio oso konkretua ekarriko dau, urrengo hauteskundeak, baina hori erabiltzea bereziki hori ateratzeko zen, eta hori bertatik mantenduko dira, batez ere ultraeskuindarrak bertan mantenduko da, zen eta baliogarria izan zaie. Eta hor berriz ekartzen didana da, zen motatako prozedura iraman izan den hain txarra dolua pasatzeko eman diren gatazkan sozialekin. Zen eta hori berrizten baldin bada eta oraindik ere kutsuan geratzen baldin badaira horrelako ideologiak, horrelako pentsamenduak, da dolua eta nola irakatzi izan duten historia, nola irakatzi izan duten eman den prozedurak, ez dugu gauzak ondo egin. Eta polarizazio hau ekartzen ari dena da ultraeskuindarraren poderea, eta hori ez badaz lehenago zaindu berriz aterako da. Gainera, Hego Euskal Herrian ere ez,
azken hauteskundetan PP kasik zitzaigun ageri hainbat eta hainbat tokitan, eta esan beharra dago, ez, tokia egin duela hauteskunde hauetan, ez, naizta mapa bestelakoa agertzen zaigun, eta Gipuzkoan eta Durango baten kasuan, ez, PPk izan dezake giltza, ez, gobernuan hori eman, eta horrek ere arriskuak badakartza, eta baita ere, ez, PNV-ren posizionamendu bat eskatzen du honek PP-rekiko. Ba, klaro, zeuk esan duzu, da pentsazazu, orain esaten duzu, PP sartzen ari gara, hemengo agenda, pentsazazu zer izango dan, hemendik uztailera, planteatzen bada toki guztietan, da hor asmatu behar dugu kondo eta ez erratu, baina planteatzen bada toki guztietan, dinamika polarizatu hori, edo PP Vox, edo PSOE, ez da, PP sartuko da, nola, gainera, garaili izateko perspektibakin. Horregatik, ibili behar dugu oso kontuz. Eta oso interesgarria izan da, nik uste estik orain esan duen, ez da, nolako jarrera etorkinen kontra, Euskal Herriaren kontra, euskarofobia, hau da, zer destilatzen den estatu mailan. Nik uste benetako arazoa dagola hor, estatu erreakzionario bata, estatu espainiarra. Hori fondoan ikusten da epaileengan, militarengan, eta jokabidea, bueno, begira Madrid, ez da ze retratu, ez da, hor dago estatu erreakzionario bat. PSOE eta bere aliatuak esan zuten, aldatuko zutela eta estatu demokratiko bat antolatu. Nik uste hori dela arazoa, benetakoa, porrot estrategiko bat izan da hori, eta PSOE gelditu den moduan. Orain nahi du edizio berria eginda berpiztu hori, lehia hori. Begira, hemen beste logika bat dago. Non dago aukera, zuk ondo esan duzu, ez da, Euskal Herrian da Katalunian oso bestelako dinamikak ikusten dira, da oso bestelako egitura soziologikoa eta politikoa. Bueno, non dago aukera benetan hemen gizarte aurrerakoi bat eta demokratiko antolatzeko? Estatuan? Badirudi ez, non, Euskal Herrian eta Katalunian behar bada. Nola defendatuko gara, ni nahiko nuke estatu guztian, jentea ez gelditzea PP eta Vox hemen penoski. Baina hori tamalez ez dago gure esku ikusten denez, ez da? Eta hango indarre, PSOEk eta ingurukoek ezin dute egin. Orduan hori kontutan hartu behar dugu ez. Non egin daiteke realitate bat progresista aurrera begira, nik uste Euskal Herrian. Beste dimensio badaukagu, beste soziologia badaukagu, beste kultura badaukagu, eta behar bada Kataluniaren laguntzaz, ez da? Guk ikusi behar dugu gure aliantza estrategikoa non kokatu. Kokatu behar ditugu Madrilen? Negozio txarra iruditzen zait. Eta gero egin behar dugu beste gauza bat importantea, lortu duguna babestu eta sendotu. Hemen EH Bilduk lortu dituen edo lortzeko bidean dago, egoera politiko berri hori babestu behar da. Nik uste oso notizia hona dela. Baina agenda propioa landu behar dugu. Hau da, zein da Euskal Herriaren agenda politiko propioa? Ez da Sánchezen menpe egotea, eta are gutxiago PPren menpe egotea. Agenda politiko propioa esan nahi du sendotu behar dugu Euskal Herria. Bere artikulazioan eta bere osagarri guztietan sendotu behar dugu, euskara sendotu behar dugu, kultura propioa udaletatik, eta foru diputazioetatik, hortik, lortu du, da hor gauzak eskagarriak apuntatzen dira orain, ze momentua da aliantza, hau da, hauteskunden ondorengo aliantzak lantzeko, EH Bilduk lortu du, botu gehien diferentzia handiz, Gipuzkoa mailan. Baina entzun dugu, itxaso atutxa, esango dut izena gainera, sugerituz, PNVk agian, bestea beste PPrekin aliantza egingo duela, diputazioa berreskuratzeko. Oso gaizki. Hori, ez da, hau da, alderdikeria hori, eta partidu interesak eta partidu privilegioa mantentzea jentearen erabaki argien kontra eta PPrekin bat egin da, hori benetan da estrategia erabat erratua, baina hori salatu behar da orain. Ez daitezela usartu, tare gutxiago orain irekitzen den paisaia honetan. Hori akaz larria litzateke. Hain da horrela ze horrek ez bakarri PPri Voxi ere bidea ematen diola hemen. Hori, hau da, EH Bilduren kontra egin eta PPrekin bat egin, hori da disparate bat. Esan behar da argi eta garbi, disparate bat.
Eta bertoko argazkiei begiratzeko badugu Nerea Garzia Hamaika Telebistako kazetaria kameraren beste aldean, Gasteiztik, hauteskundei erreparatzeko, baina baita ere bada bestelako aipamen bat egin behar dugula Gasteiztik, izan ere Euskal Herrian aurten jaso den bigarren hilketa matxista gertatu da, ez justu atzoko egunean argitara atara zenan ere zer informazio gehiago daukagu. Hori da, bai, gizarte igande eguerdian izan zen eta Aparta Hoteleren zuzendaritzak ikerketa zabalik dagoenez ez du zehetasunik eman. Ertzaintzak adierazitako informazioaren arabera gizona emakume haurdunaren bikotekide ohia zen eta urruntze agindoa zuen. Indarkeria matxistaren barruan kokatu du hilketak ertzaintzak eta biktimarekin batera 3 urteko haurra zegoen. Aipatu dugunez, igande arratsaldean Guardia Zibilak atxilotu zuen ustezko hiltzailea Zaragozan ibilgailu batean. Gauza korrela, hau izango litzateke bigarren hilketa matxista Euskadin. Gasteizko alkateak Gorka Urtaranek bozenamaien batzordea deitu du astelehen goizean eta elkarretaratzea antolatu dute. Arratsaldean berriz Gasteizko mugimendu feministak mobilizazioa antolatu du arratsaldeko 7:00 Andre Mari Zuriaren plazan. Nerea ez dira, gertakari hau jaso zaigu justu hauteskunden erdian, egia da ez, Rocio Biterok esaterako ez lehen biziko hitzak, gertakari honen bueltakoak egin zituela, gero ikusi dugu ez, zelako alderri eta bestelako lurraldeetan, ez, agian ez zaiola garrantziarik eman. Eta, hauteskundeak aipatu ditugula Nerea, Gasteiza, begira, Euskal Herria gailendu da, eta EAJ, PSE eta PPren atzetik geratu da 4. postuan, ez da? Hala da, bai, Arabako hiriburuan EH Bilduk irabazi du 7 aulkirekin, aulki bat irabazi du 2019ko datuekin alderatuta. Bigarrena PSE izan da 6 aulkirekin, eta berdinduta daude PP 3. eta EAJ 4. EAJ lehenengo boteretik 4. pasatu da, aulki bat galdu du, eta azkenik Elkarrekin Podemos 5. da, eta aulki bat galdu du, guztira 2 izango ditu. Aparte, Nerea, zein litzateke Arabako argazkia bera? Bai, Arabako batzar nagusietan jeltzaileek 15 batzarkide eskuratu ditu, 2019an baino 2 gutxiago, EH Bilduk aldiz 2 ordezkari gehiago izango ditu, 14, PSE da 3. eta ordezkari bat galdu du, guztira 9 izango ditu, eta PPrekin berdinduta izango da kopuruan. Azkenik, Vox batzar nagusietan sartu da. Eta bukatzeko berriz ez, bestelako udalerriei eta barrei begira ez, aipatzen gemintzan hemen nola herriz herri aldaketa handiak eman daitezkeen ez, atzoko egunetik aurrera, Araban bada halakorik? Bai, esaterako Laudion ere Bilduk irabazi du eta Omiaren eskutik izango dira itunak. Zuian 4. aldiz baita ere EH Bilduk irabazi du eta aipagarria da Oionen gertatutakoa. EH Bilduk 5 aulki lortu ditu 2019an baino 2 gehiago. Azkenik Agurainen ere 7 aulki lortu ditu. EAJak bertan 1 galdu du. PPek Guardian irabazi du, baina EAJak eta EH Bilduk aulki gehiago biltzen dituzte, eta azkenik PSEek Iruña Okan berriz gehiengo osoa izango du. Ondo da, Nerea, mi esker informazioa gure ganatze arren, hurrengo arte. Eskerrik asko zuei, aio. Tira, ez lehena aipatzen gelbiltzan argazkiaren, bestelako argazki bat bada Gasteiz eta Araban gertatu dena, ez? Udalerri importanteak, ez? Kolorez aldatu, Gasteizko indar nagusia Euskal Herria Bildu, gainera ikusita zer nolako zer gertatu izan zen azken lege aldietan, badirudi agian urtaran kentzea zela ideia ona izan? Ni aldez aurretik da eskertzekoa badakigula hauteskundetan gaudela eta hortatik hitz egin behar dugu honi buruz, baina hilketak matxistak ez direla gelditzen eta horrek lotzen nau lehen geudena, eta hor bai, eta ja pixka bat sakonago esan da, ostras, zer datorkigu etorkizunean.
hilketa matxista ez dira gelditzen, transfobia ez da gelditzen, badauz hor migrazioaren kontra ez da, dagoen razismo ez da gelditzen, eta hortatik etorkizunari begira baita ere oso ondo dagoela hitz egitea zer datorkigun edo nola ailegatuko diren, ez da, akordio batera edo bestera, eta urrengo hauteskundei begira, baina benetan uste dut baita ere geldi egin behar dugula, pixka bat pentsaten, ea zer nahi dugun benetan eta nola nahi dugun izatea, eta zer nahi dugun estatuari begira. Eta benetan, etorkizuna batzuetan nahiko iluntasunak ekartzen ditu. Eta hori arreta prestatzea oso garrantzitsua da. Hori aldez aurretik eta eskertzekoa da, egun honetan baita ere ez da horrelako hilketei begiratzea eta indarkeri matxista baita ere aipatzea. Gero ja bai Gasteizera begira eta hor Kamerok lehen ez da aurreratu egin dago eta ni guztiz ados nago berarekin. Uste dut ez dela errentagarria inondik inora horrelako paktu batera heltzea. Eta are gehiago etorkit hain hurbil esan da urrengo hauteskundeak. Nik uste dut utzi egin behar dutela eta da niri asko gustatzen zait beti ere konparatzea gure erlazioekin eta zer egiten da, eta politika egintzan ere dinamikak sortzen dira, prozedurak sortzen dira eta heldutasun mailak emoten dira. Eta uste dut baita ere dela pixka bat gure ispilu zer gertatzen den. Eta igual egin behar dutena, igual ez, egin beharko lutena da pixka bat autoasnarketa bat zer egin dugun hau gertatzeko. Eta emotea bidea irabazle geratu egin denei, eta emotea bidea berze gertatzen da, haiek adibidez gobernatzen eta zer egiten duten foru aldindetan eta zer gertatuko den. Zen eta baita ere hor, igual haiek ere izango dituztela horronkak, zen eta egia da, EH Bildu oso ondo mugitzen dira oposizioan, baina gero, egon direnean, eta euskagu hainbat adibide, igual hainbat udalerrietan, baita ere foru aldundietan, ez dute jakin non dijun, orduan, utzi baita ere. Zen eta igual, haientzako baita ere erabilgarria da zer egiten duten prozedura horretan. Eta da, daukagun pultzada, eta da, unik uste dut normaltasun handiz hartu beharko genuken gauza bata. Bueno, orain dakagun egoera da hau, egin eman behar diren paktuak, guk hurbilduko gara ala ez, segun zein izango den paktua, baina da, dagoen orain pultzada. Ustea joaten eta gero ikusiko dugu zer gertatuko den. Zer eta ja da eskoago adibideak pasaden hauteskundetan edo pasaden hauteskundetan, bueno, gero bueltan eman da. Eta da, nik uste dut horretarako eta ni beti egin dodan hausnarketa da Euskal Herria mailan, ez dela super, bai egia da daukagula hor partido eta beti partido horretara boskatuko dugu. Baina nik uste dut bai dagoela heldutasun mail bat non ikusi egin dugun zer gertatu den eta behin zer gertatu den boskatzen da eta joaten da alde batera edo bestela. Ez dena berdin gertatzen igual beste lekuetan edo estatu mailan beste lekuetan non. Badakigu hori aterako dela eta beti danik atera izan denez berriz aterako dela. Eta hemen hori ez da gertau. Orduan, uste dut garrantzitsua dela bidea emotea eta ikustea nola egiten den zen, eta baita ere, erronka gero gauza bat da, hauteskunde eta gero da gobernatzea, eta gobernatzea horretan erronka asko dauz, danak, eta logikoa da, eta atzean pertsonak dauz, eta akatzak egongo dira. Eta hortatik oposizioan baita ere egotea garrantzitsua da, eta hori uste dut askotan ez dela ikusten, eta adibidez Bilduk oso ondo mugitu egin da oposizioan, baina orain garaile denean ikusi dugu nola sortzen duen haien politikak eta zer eta oso ondo dago oposizioa, baina gero daukasunean horrelako boterea berzer egiten dutzun. Begira, oso interesgarria esaten duzuna. Nik uste alako programetan jakin behar dugula kritikoak izan behar denean, eta hauteskundetan gertatzen da atzo gabaz, ez da, batzu moskortu egiten dira, ematen du, ez da, eta garaipena, ari naiz Bilduri buruz, modu apur bat, fin, zentzunezko balorazioak egiteko. Edo eta beste batzuk izkutatu nahi dute, zer gertatu zaien, EAJaren kasuan, porrota handi bat izan du, esan behar da, eta orain nahi du konpondu peperekin, da soerekin, baina ez da zuzena. Bueno, orduan diot, hauteskundetan bai, emaitza honak egon dira batzuntza da bar, baina egon da beste elementu bat aztertu beharreko, abstentzioa adibidez, oso fuertea. Eta oso importantea gazteen artean. Eta atoki batzutan 10 puntu gehiago adibidez. Eta horre motivazioa dauka, eta batzutan motivazio politikoa. Kau, jentea
batzutan politikari profesionalek saiatzen dira bere izten, hauteskundea dira gauza bat, da beste gauza bat da, eta ez da horrela, bi adibide jarriko ditut, bata EAJ-arena eta bestea Bildurena, ez da? EAJ begira, aipatzen da Gasteizko apartotelean gertatu zen krimen lazgarria, ez da? Krimen matxista bat, igandean. Claro, presentatzen da hori, eta badirudi ez daukala harremanik datu elektoralekin Gasteizen, badauka, eta esango du bata, gaur bertan Josu Erkorekak esan du, persona hori, gizonezko hori, vigilatua zegoela urtarriletik ertzantzak vigilatua. Jode, porrot bada, urtarriletik vigilatua daukasun batek, orain, maiatzaren amaieran krimen horrendo hori egitea Gasteizen, hori ertzantzaren porrot bada, eta esan behar da. Bigarren, nori ipini dute Gasteizko alkatetzarako EAJ-an, Beatriz Artolazabal. Pasau da, kandidato irabazlea izatetik zeretan, inkestetan, laugarren, ze gertatu da hor. Begira, lehengunean egin zioten, hau ere esan behar da, konta behar da, egin zioten elkarrizketa bat sakona, eta momentu batean galdetzen diote, zu, LGTBI zer den badakizu, eta dino, uste dut lesbiana, gai, da gero, ez dakit, aizu, parkatu. Hori izan da berdintasunaren zailburua, mesedez. Osea, hori autokritika gogor bat egiteko modukoa da. Ez da kasualidadea Gasteizen jaso duen porrota. Eta Bildu ere ez dut kritikatik guztiz aparte utziko, zergatik. Ez da aztertu abstentzio hori adibidez, da nondi datorren da sustraiak, gazteen abstentzioa nik badakit, neurri handi batean gazte asko oso diskonforme da kritiko daudela Bildurekin. Da esan behar da, adibidez GKS, maltratatua izan da, hemen deustun bertan, GKS izan da maltratatua EH Bildu eta Ezker Abertzaleagatik, da hori esan behar da hori ez dago ondo. Da orduan, orain, PP eta Bost datozela eta danak hemen Bildurrez da dardarrez, sendotu behar badugu Euskal Herria, ez da bakarrik instituzioetatik, gizartean ere bai, eta kontaktua eta bestelako jarrera esain sektarioa euki beharko da, eskerrean dauden erakundekin, Bilduren eskerrean esan nahi dut, da bereikin hitz egin beharko da Euskal gizartea konsolidatu beharko dugu Espainiako degradazioari aurre egiteko, eta hor, bestea beste gazteak eta bestea beste GKS bezalako erakundetako gazteak beharrezkoak izango ditugu, ezin ditugu maltratatu, osea, gauzak argi izan behar dira, nik uste. Ez gero hor bada abstentzioak nori kalte egin, nori mesede egin, Ortuzarrek berak aitortzen zuen atzoko egunean EAJ-ari ere kalte handia egin diola. Eta tira oraintxe Bilbora joko dugu, Bilbon bestelako ez ustekorik ez dugu hartu emaitzekin, baina egia da etorkizunera begira agian, bestelako panorama bat mai gainean jarri daitekela, Bizkaiko aldunditan ere, lehen aipatzen genduen, PSek ia pilota noizbait kenduko dion EAJ-ari eta tira, hor bada zer aztertzeko. Aiara de Urreta kazetaria dugu, kameraren beste aldean, eguerdion Aiara. Kaixo, eguerdion, bai. Tira, kontai guztu, agian hasteko Bizkaira begira, Batzar Nagusiei begira, zerekin topatu gara hauteskunde eguna eta gero? Bai, joera argia agerian utzi dute hauteskunde hauek, ezta? Orokorrean, EAJ-ak bera egin du eta EH Bilduk gora egin du aldiz, eta Bizkaian hala ere, jeltzaleak nagusi dira oraindik orain, Bizkaiko batzar nagusietan, zein Bilbon. Gainera batzar nagusietan, EAJ-ak 50.000 boto gutxiago lortu ditu, hau da, 2 batzarkide gutxiago lortu ditu EAJ-ak eta kontra EH Bilduk 5 gehiago lortu ditu. Horiek horrela, ziurrenik Elizabete Etxanobe, Unai Rementeriaren ordezkoa izango da, izan ere, Elizabete Etxanobek ez du arazorik izango aldun nagusia izateko PSren babesarekin. Eta horretaz aparte, EAJ ere gailendu eginda Bilbo hirian, alere Euskal Herria Bildu PSri gailendu egin zaio, ezta? Bai, horrela da, berri hori EAJ-ak aginte makila izango du hemen Bilbon, eta hirugarrenez, Juan Maria Aburto alkatea izango da Bizkaiko hiriburuan.
nagusitasuna beraz mantendu dute jeltzaleek, eta hori bai, emaitzetik urrun, inkesta batzuek esaten zute, jeltzaleek gehiengo osoa lortuko zutela hemen Bilbon, baina azkenean bi zinegotzi gutxiago lortu ditu EAJak, hau da 12 guztira, gainera, bigarren indarra EH Bildu bihurtu da 6 zinegotzirekin, eta jarraitzen dio PSE 5 zinegotzirekin, ondoren, PP dago 4 zinegotzirekin, eta azkenenko indarra, Elkarrekin Podemos da 2 zinegotzirekin, eta, ipatu bezala horiek horrela, Juan Maria Aburto 3. Bilboko alkatea izango da. Edo nola ere ez, egia da Bizkaia mailan hainbat eta hainbat tokitan zaila izan dela urte askoan EAJari tronua kentzea, baina badira hainbat eta hainbat udalerri ez dakit kolorez aldatzeko ez aukerekin badirela, horre tartean ez dakit bota zukaiera zer da nabarmentzekoa. Egia da, Bizkaian momentu EAJ nagusitzen dela, hala ere atzera egin dute jeltzaleek, eta EH Bildu gainera hainbat alkatetza lortzea da. Bizkaian lehen indarra momentu EAJ da, bozken 35%, bigarrena EH Bildu, bozken 25%, jarraitzen dio PSE 15%, ondoren PP dago 7,8%, eta azkenengo indarra Elkarrekin Podemos da bozken 6%. Baina Hego Euskal Herrian bezala, Bizkaian ere joera argia. EH Bilduk gora egin duen heinean, EAJak bera egin du. Eta jeltzaleek gainera, hainbat alkatetza gal ditzakete. Eta bestalde, EH Bilduk hainbat alkatetzari eustea gain, hautagaitzak ere handitu ditu. Eta gainera hainbat herritan, gehiengo osoa lortu du koalizioa abertzaleak, adibidez, Plentzian, Lemoizen, Alonsotegin, Fruizen eta Sodupen. Eta horrez doain, Durangon, 2 zinegotzi gehiago lortu ditu EH Bilduk, eta Galdakaon bestalde, 3 gehiago. Eta gainera ezkerraldean ere zinegotziak ez, botoak ere handitu ditu EH Bilduk. Eta bestetik PSEek gehiengo osoa lortu du Portugaleten, horrela Mikel Torres alkatea izango da gehiengo osoarekin. Baina alderdien arteko itunak tarteko, ekainaren 17 arte itxaron beharko dugu ez da, aginte makila zeinbait herritan nork hartzen duen argitzeko. Hori da, Iara, mila esker datu hauek gure ganatzearren, laster arte. Eskerrik asko. Badirudi, espero baino pakto gehiago ageri daitezke ela Bizkaia bertan, ez nola begiratzen diozuen? Barkatu zen, eta igual salto egiten ari gara, baina gustatuko litzaidake berriz, Carmelok lehen aipatu duenarekin zen, eta uste dut sustraiko gaia dela da daukagun desafekzio politikoa gazteen artean. Eta oso representatiboa da. Eta hor ez da bakarrik Bildurekin, baizik eta Elkarrekin Podemos, ez dugu ez da aipatu, astu egin zaigu zer, eta guztiz desagertu egin da Elkarrekin Podemos. Ez da soilik, Euskal Herrian ja izan da, ez dau, eta estatuan, ez zeuden, ez da kolore morea nik begiratzen noen, eta non dago kolore morea orduan. Ikusiko dugu ja berriz ekartzen, ez da, urrengo hauteskundei zer gertatuko den, baina dago desafekzio politiko bateko ertzen artean, inkreible, zergaitik zen eta ez dute lotu. Egia da, igual, Bilduk ekarri egin ditu, ez da, hainbat erronka oso garrantzitsuak direla, eta gazteetan dauden, ez da, imaginarioetan, ipini egin dute mai gainean, baina egia da, zuk, platu egin dozun moduan, egon diren hainbat estrategia eta egon diren hainbat egoerak, bai ez dira izan, eta autokritika bat egin behar dute. Eta, ostras, egia da, niri asko mugitzen nahi sentsazioen aldetik, ez da? Eta sentsazioa izan zen atzo ikusi egin nuen Euskal Herria Bilduri, edo egia da, izan dituzuen ondoriak oso onak izan dira, baina dagoen abstentzio maila oso altua da. Ezin izan deu inork ospatu hau. Eta hori uste dut bertatik jun beharko ginen, edo zein partido edo alderdia, edo zein berdin zaizen, baina dagoen abstentzio hain altua oso representatiboa da. Eta inork ezoen bertatik hasi, ez da? Gero, ja bakoitzak egin duen irakurgaia, haiek ikusik jodote, baina egia da, ni atzo ikusita nola ospatu egin zoten, nola hitz egiten zoten, baina dagoen abstentzio maila oso altua da. Eta baita ere, desafekzio politiko hori oso representatiboa da, eta gure
kontra eta talka egiten du. Eta nik uste dut orain dela prozedura ikusita zen dagoen edo nondik markatzen den ibilbidea, batez ere saretze hori egonkortzeko. Sarea gazteen artean eta ez emateko pausu, atzeranzko pausu bat hainbat egoeretan. Bestela, etorriko den helatua oso handia izango da eta ia geldi ezina. Gero EAJ-ari, eta pixka bat gertatu egin den, EAJ gertatu egin zaio, bai Bilbon, bai Gasteizen, bai edo zen danatan, egin duten galera, baina bakarrik ikusi behar dugu zemotatako kanpaina egin dut. Nik ikuste egiten dituenean kanpaina zer egiten du Urkulluk ateratzen, adibidez orain dela ez dakit zenbat urteko gauzak, irabiltzea ia boxen, irabiltzen dituen diskurtso maila, baita ere, ez da heldutasun mailaren aldetik, non geratzen zen, logikoa da hori galtzeanik, benetan ikusten eta berrikusten egiten zuten kanpaina, ni benetan bentsatu nuen, baina nor dago atzean hau egiten, nork markatzen ari dago horrelako ez da pausuak, hain bortitz juten egia da, ematen ari ziren, ez da, pixka bate sondeoak ematen zuten, ez da, Bilduk irabazi egingo luke, baina bazegoen, seguru nago, hainbat pertsona edo egongo kolektibo konkretu bat, non ez dutela ikusi EAJ-an, haien diskurtso mailan, haiei identifikatuta zen eta bortitz jaurti egin dute, ja ez soilik EH Bilduren kontra, baizik eta baita ere, Euskal Herriaren kontra batzuetan erabili izan duten diskurtso esan da, baina, nor da zuen, ez da, batez ere, gero ja ikusita, egongo diren hauteskundeak eta gero akordiak eta toz. Nola jaurtiko dozu zure, ez da, hain bortitz jaurtiko dozu zerbaiten alderdi honen kontra, eta ez adibidez beste alderdi batzuen kontra. Non benetan uste dut, Euskal Herriaren kontra dibaten direnak, non benetan hainbat ez da, oinarrizko eskubideak zapaltzen dituztenak, nola juten zara hainbeste honen kontra, eta ez, orduan, ez dugu, nik uste dut hor galdu egin dutena norabidea, ez dutela jakin, ez da, urduri ipine egin dira, eta ez dutela jakin, eta orain uste dut EAJ-ak egin beharko luketena da, itzoin zer gertatu egin da, zer autokritika mai erabiliko dugun, eta orain, eta hau pixka bat ez da, leku batetik eta bestatik kendu, eta pixka bat izatea hotzak esaten dodanean da, paratzea eta ikustea, orain dauzkagu, ez da, udaletzen, ez da, agenda politiko hori berrikusita, zer akortiko den, eta orain hauteskundeak etorriko dira. Orduan, da momentu bat, benetan haiek jesartzeko. Ikusi da, kanpaina horrek ez duela arrakastarik izan, ez, eta aipatzen zen ez da itartean galdakao, ez, ikusi genuen ere, ez, zer nolako indarrak jarri zituzten bestak beste horretan, eta indar horiek... Bumerang, oso erabat ados nago, nik uste esti planteatu ditula benetan gaizakon da interesgarriak, da hori da, hau da, zintzotasuna eskatu behar diegu buruzagi politikoei, bai EAJ-koak, bai Bildukoak, bai Podemosekoak, noski, eta guzti horiei, zintzotasuna eta fondora joatea, ez da. Begira, EAJ jaso du merezi zuen porrota. Gauzak argi, zergatik, begiratu Osakidetza, begiratu ze politika egin duen etxe bizitzan, ze hipokriteak, ez da. Pausoak ematen dituztenak kritikatu eta gero eurek hemen kontra aritu hemengo parlamentoan. Hombre, mesedes, garraioetan, gero turismo hori, ez da, garapen hiperturistikoa Donostian, Gasteizen da Bilbon, eta horrek ekarri dituen ondorio guztiak alokairutan da bar, osea, hori da EAJ-ak, begiratu, ia personalki Urkullu, ez da, lehendakaria da. Osea, ze jarrerak izan ditu kanpaina baino lehen ere, greban zeuden langileekin, euskal sindikatuekin, arrokeria hori, klase dominanteko jarrera hori, mesedes, ze ordezkatzen du, ez da? Eta gero, gauzak esan behar dira, Andoni Ortuzarren arrokeria estremoa eta joko zikina nabarmendu dena. Klaro, merezi izan dute, nik hemen izan dut aurrekoetan, ez da? Hauteskundea baino lehen ere, EAJ-ak alde egin beharko luke bai, Jaurlaritza eta bai, instituzioetatik eta erreleboa eman. Beste indar batzui progresistei oso gaizki egiten ari da. Hau da ondorioa zer nahi dute, ez da? Eta orain, nahi dute konpondu, beraien interesen arabera, PSOE eta PP makulu bezala erabilita. Hori
oso arriskutsua da, ze Espainiaren krisi barruan sartuko gaituzte bete-betean, eta gainera oso antidemokratikoa da. Herriak agertu du joera bat, eta txalotu behar da EH Bildu. Ze EH Bildu justu gai horietan proposamen konkretuak egin ditu, eta saiatu da gainera proposamenak egiten txalotu behar da. Baina ez diko ondo esan du, behar da saretu orain. Da behar da saretu egin ez den arlo batzutan gazteak. Kultura, euskal kultura da, euskal zaleak. Saretu behar ditugu euskal gizartea indartsua bihurtzeko datozen erasoen aurrean ze badatoz. Eta ez bakarri peperen aldetik, PSOEren aldetik da, estatu horren aldetik behira zelako epailek, adibidez, zelako erasoak datozen eta etorriko direnak, ez da orduan saretu behar da herrigintza, behar da gazteekin politika bat antisektarioa batzera eta beraiek entzun eta bat egitera eta naziogintza behar da. Euskal Herria behar du nazio bezala, hor mapetan ondo esan duzu, agertzen diren Euskal Herria eta Katalunia nazioa dira. Da nazioa direnez, hain diferenteak Espainiatik, hain diferenteak, naziogintza behar da antolatzeko. Hori da behar dena, hori da oraingo programa bat, eta udalak modu demokratikoan antolatu. Irabazi duenak irabazi du. Aliantza egokiak egin hemen, ez Madrilen, hemen egin behar ditu aliantza egokiak. Hori da orain behar den politika. Eta horrekin lotuta ere, bukatzaldera bai falta zaigu Nafarroara erreparatzea izan ere bertan ez paktuak falta dira ez ikusteko mental zer den gertatu dena, izan ere hiriburuan, Iruñean, Asiron oso gertu geratu da, baina UPN gailendu egin zaio ez, berriz ere horra gertzen zaigu ez, aipatzen dugun polarizazio horren argazkia, eta Nafarroko erkidegoan bertan txibitek izan dezake ez, edo mantendu dezake bere agintaldia, baina bai Euskal Herria Bildu beharko duela egintzaldi horretan ez. Beraz, hemen ere izan daiteke ez, paktuen horietan aipatzen zenuena nola Espainiako hauteskunde hauek eragin handia izan dezaketela. Bai, nire pertsonalki ez da, ikusi nuenean pixka bat ondorioak eta gehiengoak espero genuen, igual Gasteizena niretzako izan zen, nola, ez da, buelta egin den, eta gero nola geratu egin den, ez da, aurkitan, baina bereziki, ez da, Iruñean gertatu egin dena superinteresgarria da, eta uste dut, dala, konkretuki eta zehazki, ez da, mapa honetan ematen den ispilu garrantzitsuena, ez da, zer gertatuko den Iruñean eta nola emango diren akordio horik, eta zer gertatuko den. Hemen, uste dut Iruñean izango dela oso signifikatiboa, batez ere, gero autoeskundetan nola erabilik izan duten diskurtsoak, eta gero, hori alde batetik, ez da, hauteskundetara begira oso interesgarria izango dena, baina baita ere gustatuko litzaidake hartzea Iruñean gertatzen ari dena, eta hainbat, ez da, kolektibok mantentzen ari dena, eta izan da, ez da, daukoen ondorioa. Euskararen aldetik eta euskararekin eta Euskal Herriarekin dagoen kultura, gintza, zenbat behar den, eta zenbat min egin den Iruñean. Eta hor izan da, egondan, ez da, zergaitik egon da polarizazio hori, eta alde batetik min handia egin da zaio Euskarari, min handia ere egin zaio hainbat programa, hor ni beti esango dut eta mantenduko dut eskola programa edo sufritu egin zuen, ez da, bereziki, ez da, sufritu egin zuen, tabu sozial guztia eta errepresio guztia. Eta horrekin euskara, eta horrekin hainbat egoera, eta hor gertatzen da, dagoen polarizazio, eta da, daukagun mapa non zer gertatzen den polarizazio bat gertatzen ari denean. Eta orain zer gertatuko den kolkaurdio horretara begira, eta nola, eta uste dut txibitek, espero dut, edo benetan espero dut, erabiltzea diskurtso maila pixka bat behistea eta helduak izatea eta benetan egitea herriarentzat hoberena dena. Eta askotan, eta lehen aipatzen genuen, ez da, EAJak ze motatako eta Karmelok erabili esan duen hitza oso ni baita ere pentsatu egin dut pixka bat ikusik da, ez da, irudia da zen arroak izan ziren.
Eta arrokeri puntu bat egon zen kanpainan eta haien eta gobernuan, egon direnen ainean, erabakitzen zuten gauza bat, eta guk erabakitzen dugu hau dela. Eta akordiak ez gara, adibidez, hezkuntzan baita ere, egon den arrokiri maila, baina jeitsi pixka bat. Orduan, uste dut Txibitek hor bai pixka bat eta, bueno, ez zeukan beste aukerarik, baina pragmatikoagoa izan da, eta espero dut, honetan baita ere, akordi eta heldutasun maila benetan heltzea, baina batez ere herriaren herriarentzat eta hoberena dena herriarentzako, ez baizik eta ikusita berezik zein den alderdi horretarako berena baizitek, eta zer da herriak eskatzen dagoena. Eta minutu batean Nafarroara begira, Carmelo. Bai, tamalez ez daukat nik esperantza gehiegirik, aliantza kontu horietan, ze ikusi duia kanpaina zehar Txibitek esan duela, berak ez duela apoiatuko Asiron, hau da EH Bildu alkatetzarako, eta esan badu, esan du, eta kapasa da, ez apoiatzeko, hau da, usteko UPN-eri alkatetza hartzen, ez da. Zergatik gertatzen da, oso ondo apuntatu duzu, begira ze politika daramaten euskararekin, ez da, PSOE-ko beraiek, PSN-koek, ez da. PSOE estatura begira dago, da Nafarroan ere estatura begira, komunitate gaieran galdu ditu peperentzat, Valentziara, Goi, Extremadura, Errioxa, Balear, Irla, Cantabria, gelditzen zaio Asturias, eta behar bada Nafarroa, behar bada, baina, klaro, behar bada hori, ezin da joan euskara ofizial eginda Nafarroa osoan, por ejemplo, ezin da joan Asiron apoiatuta eta UPN-eri bidea mosten, ezin da joan hortik, zergatik, estatu interesengatik, hori da realitate tristea PSOE-ren kasuan ere. Nik uste dut, eta gero beste apuntetxo bat, klaro, EAJ eskuina da, Gipuzkoa Bizkaian da Araban, eskuina da, bai, baina Nafarroan dagoen UPN da eskuin askoz gaiztoago oraindik. Osea, eskuinar ere gradua daude, PP eta Vox gradua daude, nahiko hurbil daude. Baina, klaro, UPN eta PNV biak eskuina izan da ere, UPN-ia da eskuin estremoa. PSOE gauza da horri bidea usteko libre eta Asiron da EH Bildu betatzeko orduan tamalez egoera hori da. Nik uste du sareetan, euskaltzale sareak, gizarte sareak, Nafarroan ere hor lan handia egin behar da, sendotzeko bildu den garrantzizko indarra instituzionala sendotzeko gizartean, da sustraitzeko. Ikusiko dugu egunotan alderdi bakoitza zer nolako bideak hartzen dituen, aipatu duzuenez ziurrenik ez, eta adi izan beharko gara ere ez, Espainiako alderdietara baita ere zer nolako bideak jorratu nahi dituzten Ego Euskal Herrian kasu honetan eskerrik asko biei gaur gurekin izatearren, eta orain jarraian eguneko albistekin bueltatuko gara.